Bale. Udalburuaren ohiko bilkurarako dei egiten zaio udaleko osoko bilkurari, bilkura hori 2025eko urtarrilaren 15ean egingo da 8:30etan, udaletxeko osoko bilkuren aretoan, zerrendako gai hauek aztertzeko eta ebazteko. Gai zerrenda A atala udaleko osoko bilkurak ebatzi beharreko gaiak. Lehenengo puntua 2025eko azaroko eta abenduko dekretuen berri ematea. Eh? Bueno, ingo guz bi dekretu dauz uste dut, galdera batzu dekretuei buruz, eta banatuta dekoguz. Hasiko naz ni igual iten dugu lehen, zera dekoguzenak, apur bet ordenan joteko. Nik dekot, azaroaren 17en, decreto 728, asistencia jurídica en la compra, decreto 728. Asistencia jurídica en la compraventa del edificio de Telefónica, 18.000 euro. Hori zetako da edo zer, erosiko da Telefonikako eraikuntza? Ni, bueno, uste dut hau komente gendula, arterakoan. Nos. Komente Asistentzia komisiotik, zeu zer, kontrateko zala enpresa bat, edo holako zeu zer, ez? Bai, bai, eta komente gendun zala, Jonek, Jon Gorostiagak komente zuen, bai, bueno, era indugu kontratu bat, <clears throat> enpresa bategaz, honek gestioak eran aldozkun, tramitea, egiteko, edo laguntza Bai, emoteko. tramiterako bai, galdera zen batez be, osea, ulertzen dugu zetako dan, dekretu edo 18.000 euro. Hori, Ez da 18.000 kosteko dauela. Ez, da para la compraventa, para el trámite. No, no, ez, son 18.000, son 18.000 euro dire, ez dakigulako zenbait tramite, zenbait denbora eraman behar dozkun, hau da kontratu txiki baten, topea. Orduen, eurek, faktureko eskuo, ordureko. Osea, sartuten bada euria esan 6 ordu, ba 6 ordu bakarrik faktureko eskuo. Gauzea da, holango compraventa batek, Telefonika egin behar dala, Telefonika Madrilen dau, eta egin behar dire gero compraventan hainbat tramite, ba euren atzean egoteko eta asesoramiento bat emoteko ia zelan egiten dan, gestio hau. Bai, galdera da hori, osea, erosiko dugu azkenean, orduen. Intentzioa badau, bai, claro, prezioaren arabera. Osea, ondino ez euri miniz preziorik ez, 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 ez. Eta zetarako gure da erosi hori? Ba, bueno, uste dugulako zentro, erdigunean dagoen, eraikin bat dalako, eta, bueno, Zamudio parti egin gendunean, ba, ambito baten barruen egoalako, eta, bueno, ba, jenteak bai komentatzen duelako, ba, ideia ona izango zala erostea, eta uste dugulako, ba, bueno, hor, behin erosite, ba, aukera bi egon ahal direzela, edo edifizio hori aprobetxatu, nahiz eta, ba, bueno, ez dagoen egoera hoberenean, edo hortik, kendu eta hori gune berde bat, bihurtu. Azkenean, ambito baten anteproiektuak be zubien, acerak, zabalduten deuz, eta konektetan deu la Caixa, bueno, horren, plaza edo plazagaz, bai, Mikel Zarate plazagaz, eta bueno, zerbait, gero, ba hori, hori horrek sarrera aukiten du Arbolantza kalerako, eta bueno, ba hor gabiz, pentsetan aber, bai, bueno, momentuz horretarako ez dakigu erosi beharko badugun bez, así que. Bai, ados. Bai, dinotxutana, osea, eurek fruitutan eurie ordureko, eh? Bai, osea, Ez da esan kontratu kontratu esan, apur bet, edifizio horren, inguruen ia zer egingo dan, edo erosiko dan, edo ez, edo preziorik badagoen, edo zelan doan tramite hori. Momentuz. Ez da apur bet kontradiktorioa egin dana, egin da aurreproiektu bat edo proiektu bat, Mikel Zarate plaza konpontzeko, ez da? Bai. Enkarge da, ez? Eta ez duzu pentsetan holango espazio batek baldintzatzen duela Biarritziko plaza horretan egin leikeen guztie? Kontuen gabiz eukiten hori, anteproiektuan. Osea, hori kontuen eukiten gauz, eta, bueno, gainera bueno, anteproiektu hau egiten dabizenek, ambito batekoa, Zamudio partikoa egin zeurien. Orduan eurek badakiri ez zein dan egoera. Igual erosi ahal dugula edo ez. Bai, claro, no helduko dan hori ez dakigu. Orduan guk aurrera jarraituko dugu pausak emoten. Jakinda hori bere egunean, ba, bueno, edifizio bat egon ahal dala edo kendu ahal dala eta egon zona berde bat eraiki zentro gunean eta Leiza alboan, eta bueno, uste dugulako, aukera ona izan ahal dala herrigunean bertan, ingurumen berde bat eukitea. Bai, bueno, kontutan, eukiten gabiz hori. Bai. Badu dekretu bat, 728, azaroaren 17koa. Ze dekretu barkatu? 728. 728. Estudio geotécnico para determinar las causas de las deformaciones observadas en un camino del barrio de Geldo. Zertaz doa hau? Bale, hori da, San Bartolomerako ermitan zoazela, bueno, edo Geldoko txokora zoazela, han dau bide bat arazoak emoten dauzela. Bueno, justo Janira Bona eta Bai. Alejon eta beste auzokide bat dago barruen eta hor deformazio batzuk dauz. Bai. Hori konpondu zan, sikeran goiko bidea konpondu zan orain dela, bueno, aurreko legealdian uste dut, bai ebekoan, bai konpondu zan, bai deformazioak asko dauz. Orduan ja da estudio geotekniko bat itea, ia ze determinazio emoten dauzkun estudio horrek. Jakiteko ia zelan konpondu ahal dugun bidea, behin ez, 5 urtero edo 4 urtero. Igual ez dakit, igual egin behar da, zelan da, muro bueno, contención edo ez dakit zelan deitzen dan, eta gauza da ideia da, pues bueno, estudio bat itea, a ber ze estudio horrek ze esaten dauzkun eta zelango irtenbide aukin ahal dugun, bai irtenbide bakarra eta betirako. Ez egoteko 4 urtero, hori orain dela gitxi izan, eta ez dabe begitu zelan dagoen. Bai. Eta gainera auzokide biren sarrera dalako, eta gero bidea, be goiko bidea afekteta dagoelako, eta hainbat auzokide bizi dira hango goien. Orduan, bueno, momentuz estudioa egingo dugu eta ber ze esaten dagoen. Nik uste dut estudioren bat egongo dala horrela, osea, hori asuntoa historikoa da, eta Geldoko edozein auzotarrek, esango dutzu zerbait dan estudio egin barik. Hor dau falla bat, jende guztiek dakina, vamos, falla bat dago hor, eta hor mugitzen da lurre, bai, mugitu izen da betidanik, osea, konturatzen bazara da lerro bat, lehen transformadora egon zan lekutik, transformadora dauela guztiz okertute, dau falla bat transformadoraren ondoan, dau falla bat Janire Agonaren eta honen etxean sarreran, dau falla hori ganean, eta dau falla hori Etxebarriaren etxea bota egin behar izen zala, erdie, Bai. falla horretan, harrapatzen zuelako. Orduan hori, da historikoa, eta ez bakarrik hor. Elorriako partean dau beste bat, mendie etxe baten gainera etorri zala, be bai. Orduan, nik pentsa dut horrek inde dauzela. Eta ez dala gauze barri, osea, esan gure dut, hori historikoa da, eta bai, ondoen dakidienak dire, auzokoak, ze soloetako, lurrak be mugidu iteak ez. Bai, bai, bakigu, bakigu. Ba, bueno, irtenbide bat topetako, ba, ikerketa bat egin behar dugu eta proiektu bat edukin eskuen. Diot, begiratzeko ba, ezpagan, ia ez ete dauen, ze hau betiko kontuetan ez, nik, uste dut igual, egongo dala zeo zer. Gero beste dekreto bat daukagu, 806, abenduaren 12koa, eta refuerzo de personal deitzen da. Ez dakit zertaz doan, hau. Ze enpresana? Belako. Vale. Refuerzo de personal hori da, abenduaren 12koa. Vale, hor Abenduaren 12koa da, zera, dekretoa. Dekretoa, bai. Nik uste dut hori izen zala, ah, bai. Bai. Brigadako, asuntoa konpontzeko, bueno, konpontzeko. 6 pertsonatik, bakarrik, bajan artean, bakarrik bat egon zan. Bat ez bi. Txosna Montetako, Karre Joaquin Minteko, azoka momentu izan zan be bai, ba, bueno. No, no, azoka momentu, abenduaren 12an ez dut Bai, bai, gauza eta dekretue, noz ze firmeta dagoen, nik uste dut, horretarako izan zela, jaien momentu horretan edo jaien osteko momentu horretan. Bueno, ba, nik hemen esan, betikoa, Oso txarto irudituten hastela enpresa pribatu bateri 4.000 euro ordaintzea, brigadako, lanak egiteko eta brigada desmanteleta eukitea, pertsona bategaz. Zergatik? Pues ez dalako edo ordezkatzen edo betetzen dauzen plazak. Brigadan egon beharko ziren, askotan esan dugunez, gutxienez, 6 gehi enkargadue edo Edo 7 gehien kargadue. Ze lanak nahiko eta sobra dau Zamudion honetarako. Claro, bategaz geratzea, ez da bakarrik bajak, ze ez dut uste 6 pertsona bajan egongo zirenik. Bueno, eske ez dauz, eske ez dauz, sei, eske ez dauz 6 pertsona. Pasatzen dana da, batzuk jubilatu direla, ez direla ordezkatu, bat egongo zan bajan, ez zan ordezkatu, eta, bueno, edo behar bada, igual, sasoi horretan, udaletxetik indartu behar da, eta kontratazio barri batzuk egin beharko dire, pues indartzeko, lan horiek, ez? Baina horrek baieztatzen du, guk beti dinoguna, eta da, Zamudion, beharra nahiko eta sobra dauela, brigada indartzeko eta potentziatzeko. Bueno, ba, guk horren ari ere komentan duguna da, momentu honetan bakarrik 2 pertsona egon zirela, 6tik, eta 6 pertsonak egongo baziren kontratu hau ez zan egingo. Beraz, uste dugu, brigadan, bueno, ba, jente nahiko dauela lan hau ekiteko. Claro, bi badauzen, justo izen zan uste dut, baja bi egon zirela, eta jubilazio bat justo tarte horretan. Orduan, bueno, ba, badakizue hemen ezin dela egun betetik besterako kontratazio bat egin. Orduan eskatu ziren boltsak eta ez dago ber, eta ja ez da bere, ba, bueno, ordezkatute eta martxan. Bai, justo sasoi horretan, ba, zeu zer egin behar zan. Ezin zan, Zamudioko jaien txosna, itxi minimarik, eta bar. Ez, bueno, hori betikoa, osea, da, pues aurreikusten ez dalako pertsona, osea, ez dakolako behar dan importantzia emoten brigadari. Hori ez da horren, bez. Eta eskerrak hori, ekin eta ekin, azkenean, lortu dugu gutxienezko, minimo bat, mantentzea brigadan. Ze zuegaitik izen bazan, bueno, ja lehengo alkateak esan zuen argi eta garbi, que no le salían las cuentas y que le salía más barato contratar fuera. Ya vemos aquí, vaya precios que tiene la contratación fuera, 4.000 euros para la feria de fiestas. Ba, beste Bai. Gero dau beste dekretu bet, 827. dekretu, abenduaren 29koa, eta ipintzen deu desarrollo de la hoja de la ruta estratégica del espacio cultural de Zamudio. Ez dakigu, No. 13.500. Desarrollo de estudio. De la hoja de la ruta estratégica del espacio cultural de Zamudio. Kultiba kooperatiba. Ez dakigu zer dan hori edo. Bo, egin dugu, estudio bat Zamudion kulturari buruzkoa, batez be dekoguzen espazioak aztertzeko, nola heldu auzoetara, auzoetan be bai dekoguzelako espazioak, eta, bueno, egiteko analisi bet gaur egun nola dekogun, gure aktibidadeak eta nola desarrollatzen ditugun, ze espaziotan, eta azterketa bat egitea herri osoa ikusita. Eta zein da helburua? Ba, jakitea ber, Ze ze egoera dauen, erabakiak hartu behar badira, hartu beharrekoak, ba, aztertuta aukin gaur eguneko egoera. Batez be auzoetako jentea eta kontuan hartunda. Kurtso bat eman behar bada, ez dakit, mila idei dauz buruen. Sukaldaritza kurtso bet, bai, badeko txoko municipalak eta azterketa bat egin gaur egungo egoera. Azkenean urtetan jarraitu egiten dugu erritmo bardinean. Eta eginda dago, hau. Ez, momentuz ez. Azterketan gauz, espazioak eta aztertzen eta jasoteko gauz, vamos. Noiz, gutxi gora bera. Ez dakigu. Ezin dut esan, azterketa bidean gauz. Osea, dekretua abendua da, ez? Egon da, Bai. Ba, momentuz hori adjudikazioa, baina laster jaso egingo dugu, pentsetan dugu. Bai, jakiteko Zaudetaz epea. bi batzar eduki dugu ja, da azterketan dauz. Vale. Ba, dekozuenean mesedez paseu guri be bai ikusteko zelako ondorioak atara diren hortik. Vale. Eta zer da, aztertzen dabizena, honegaz, hau da bakarrik, lekuek, kurtsoak eta ebateko, edo ez, eta edo udalak dekon programazioa. Udalak Orokorra. dekon orokorra, bai. Orokorra, Programazio orokorra. Osea, adibidez hor sartuta egon al dire jaiek edo bestelako egunek edo ez dakit, eh? Jaiegunak, ez. Ez dio jaiegunek, bai, igual, Ez, kurtsoak, ez dakit, San Martinetan ez zita dan herrien, igual, ez dakit, eh? Ez. Ez, ez da? Ez, Sin más. Ez, horren Osea, bakarrik, ez, ba, jai bakarrik, berezi. ditugun kurtso, ba, Kurtsoa, kultur zazpi martxo, kurtsoak, arimen zazpi gaua, martxo, kurtsoa. arimen gaua, osea, gure agenda, Herriko elkarteek daukagun egiten agenda. duten Herriko talde kulturalek egiten dituzten ekarpenak urtean zehar antolatzen dituzten ekimenak, ekintzak eta hori kanpoan geratzen da. Udalana. Orduan ez da Zamudioko kulturaren ikerketa da, Zamudioko udalak Esan dut hasieratik egiten duen eskaintzarena. Horixe, hau dekogun lerro estrategikoa Hombre, hori da eurek testuan jarritako aurrekontua. Osea, eurek badakite horixe, Da elkarte dekreto, hori da bakoitzak dekon subentzioa, baina elkarte bakoitza independiente da beran jarduerak egiteko. Barnean egiten dugu, jarraitzen dugun lerro estrategikoa, bai kurtsoetan eta bai aktibidadetan. Baina azkenean kultura, Zamudioko kultura dana da. Orduan, ez dakit, igual hankamotz gelditzen da soilik udalak antolatzen dituen gauzen ikerketa bat egitea, ez? Ze herria dana da. Bai. Bai, guk Baina udala jarraitu egiten dauen lerro estrategiko hori, berak egiten dabien ekintzetan azterketa bat egitea. Ez bakarrik ekintzak hartu ekintza bezala, bai ematen dituen kurtsoak, nola helduten garezen herritar guztioi eta azterketa bat, bertan egiten direzen ekintz orokorrei buruzkoa. Ez ekintz zehatzak, jaiak edo, aktibidadeak, kurtsoak eta ere bai hausnarketa bat dau kurtsoei buruz, auzoak aztertuta eta ditugun instalakuntzak aztertuta. Ez dakit, beste Pues, sobre el decreto 823 del 29 de diciembre del año pasado, 29 de diciembre. Que fue para otros trabajos exteriores de los bonos culturales a la empresa Soylent Green por un valor de 17.528. ¿Cómo? A ver, espera. Bueno, bonos. Otros trabajos exteriores para bonos culturales a la empresa Soylent Green y por un valor de 17.528 euros. Necesito qué es lo que ha realizado esta empresa, si es en relación a los bonos culturales, si sabemos ya qué incidencia han tenido, cuántos se han... Y yo creo que eso fue el tema que comentamos de la cartelería y de todo lo que comentamos de la campaña de comunicación. De marketing. Sí, yo creo que sí. Sí. Y sobre el tema de eso, si alguna la incidencia, esa incidencia, si cuántos bonos, el Pues tema de momento no, ya sé que eso, lo estuvimos comentando, pero los últimos pagos han, bueno, creo que ya los de los últimos han hecho esta semana, entonces tampoco, o sea, esta semana se han realizado los últimos pagos. Y no, creo que no. Sí, están a punto, si no son creo que no faltan nada. Pero cuántos bonos han vendido ya lo sabréis, que es lo que comentamos hace mes y medio en la comisión. Sí, pero... Luego cuántos se hayan usado serán, claro, después de hacer el recálculo, ¿no? Pero más o menos cuántos bonos han vendido, tanto de hostelería como de comercio, ese dato se tiene que saber. No digo que nos digas 733, pero sí, más o menos una incidencia buena, bien. Una estimación, yo creo que ya lo sabéis de sobra desde hace tiempo. Ya, yo también pensaba que era liquidación, pero bueno. No, hablábamos en general, primero cuántos se han vendido y luego cuántos han usado, son dos cosas diferentes. Una cosa es con la propaganda que hemos hecho, ya que hemos invertido 17.000 euros, que toda la campaña que se hizo, a ver si tiene incidencia en el pueblo y si realmente se han vendido bonos o realmente solo han comprado 100 personas en todo el pueblo. Vale, pues si queréis os puedo decir los bonos, os digo la semana, la semana que viene no sé, creo que no sé si haremos comisiones, igual sí. Os comento cuántos bonos y cuando tenga el definitivo del gasto os lo comento. Pero vamos, la idea era daros el dato general, cuántos bonos han vendido y cuántos ha utilizado. ¿Hemos dicho otros trabajos? Otros trabajos exteriores de bonos culturales. Vale. Otros trabajos exteriores, la partida. Sí, por eso. Sí, es la partida presupuestaria de Javier. Pero era por apuntar el... aunque tengo el número de decreto apuntado, pero bueno. Vale. ¿Algún decreto más o...? Ez. Vale. Vale, B, udalbatzaren organoen gaineko kontrola, erregu eta galderak. Ez dago, ez? Bai, hasiko naiz, eh? Bai, Vale, bueno, lehenengo gaia da Bidekoetxeren parkea dela eta orain dela hilabete batzuk, bueno, gure kezka adierazi genuen hemen, ba, argiztapen arazoa zegoela, akzesibilitatea be bai, hor paletza aurrean arazo bat zegoela, eta bueno, esan zeniguten Guzti hori balorazio prozesu batean zegoela, eta bazegoela erabaki bat hartzeko ze argiztapen mota jarri LED edo ez. Orduan, pasatu dira 2 hilabete, berriro ere, azkenekoz komentatu gendunetik, galdetu egin gendunetik, eta justo aste honetan ikusi dugu pala bat heldu dalara eta obra bat egiten ari direla. Orduan, bueno, alde batetik poztu gara, ez? Behingoagatik ja heldu zaiolako gai horreri, baina jakin nahiko genuke zer dan benetan egiten ari dena pala hori, ez? Argiztapen kontua den, ez den, osea, ez daukagu horren informaziorik. Orduan hori galdetzeko zan. Bale, bai, printzipioz hor argiztapena jarriko da, komentatu genuen moduan, erabaki hartu behar zala ia, lineagaz jarri edo, zelan dago, plaka solarrekin jarri. Azkenean, sarearekin, sarera konektatuko gara eta garantizetako hor argi egongo dela egun guztien. Eta bai, printzipioz, hori da argiztapena. Justo ezkerran joango da, zanja horretan, eta argiztapena doa. Eskumako aldean ez doa? Osea, Artzatzen, bueno, bueno, bai, claro, depende de nondik egiten duzu, bai. Herritik bazatozen zen, eskumara. Bueno, herri dana da, baina zentro egunetik bazatozen zen, eskumara. Eta Trullondotik bazatozen zen, ezkerretara. Eta hor jarriko dire. Bale, pozten garela. Ba, argiztapena da bakarrik, ez? Palet ziurrekoa ez? Momentuz ez, hori ez. Ez da egingo. Momentuz ez. Hori zan hurrengo galdera. Paletzeko hori lokal hori, lokala edo instalazio horrek erabiltzen dira, ez? Zein? Paletz, Txorierriko edifizio hori edo hor, erabilpen bat egiten ari zarete horrena, ez? Bueno, hor dekoguz, kanpoan ikusten dugu zuzen kontenedorak eta, bueno, noizean behin, erabiltzen dugu zenean, hartzen dugu hortik, baina. Vale. Ez hau. Orduan, galdera da, jakinda hori erabiltzen duzuela eta, noizkorako aurreikusten duzue hori konpontzea? Zein? Akzesibilitate hori paletzen aurrean dagoen, akzesibilitate apurtuta dagoen solu Bidea amaitzen da leku. Ba, bueno, aitu beharko dugu eta momentuz argiztapenari emon dotsogu lehentasuna, hori ez dugu momentuz begiratu ez. Ez que txarto dago, pase zara hortik. Bai, Txarto dago eta pasatzen da jendea, aulkiekin eta. Bai, batez ere residentzia dagoelako hor eta ez dugu pentsetan dala bakarrik da imintea a la misma altura, batxe barik, osea, ez da beste aktuazio bat ez da egiten beste auzo edo herriko gune askotan, ez da? Ez dakit. Bueno, eta guk Ez da berriro jarraitzen dugu eskatzen toki hori konpontzea ahalik eta azkarren, bai? Vale, Ez ez da. Hurrengo gaia da herriko azokan ingeruen, azkenekoz berba egin gendunean, hemen ere bai gaia ekarri gendunean, bueno, eskatu gendun fitxa teknikoa eta pasetea, ze ez daukagu inolako daturik egun horren ingerukoa. Esan zeniguten, emango zenigutela, baina ez dugu ezer jaso oraindik, eta guk ere bai gure balorazioak eta egin nahi ditugu. Eta gero komenta genduna hemen zer paseko zan, ganadurako karpen kontu horregaz ze paseko zan, esan zenigun ondinoko zalantzatan zeundetela, zenekiela ondo, hori da bigarren galdera, eta hirugarren galdera da, egun horretan atzeratu zan, bueno, edo bertan behera geratu zen gozategin kontzertu horregaz, zer egiteko asmoa deko zuen, komente zenuten igual aurrerago, eta aber buelta bat eman dutxe zuen horreri, a ber ze asmoa dagoen. Bai, bueno, komenta gendun moduen, hori, gozategiren, kontzertua aurrera egingo dugula, ekitaldiren baten. Gero, fitxa teknikoa apunte dute Ez duzue pentsau noz edo zeu zer? Osea, aurrera egingo dugula, aurrera egingo dugu, bai, ez dakit, buelta bat emango dugu. Pentsetan gauz, hori, beste ez dakit, ez dakit inauterietan edo hurrengo, ez dakit, momentuz, edo jaietan, edo Bai, auteriak momentuz ez, eta euren disponibilitatea behar da. Osea, azkenean eskatu dutzeguna da eurek egutegia bidaltzea. Eta guk behitu. Jakiteko gu be bai, ia zelan zelan eurek eta zelan daukogu guk. Ez dakit, igual hurrengo pausoa jaietara eroatea bat eta listo. Disponibilidade badeki ez, osea. Ez dakit, momentuz pasa behar duzkue kalendarioa be bai, eta gugaz koordinatu. Eta horren harire be bai, zelan lotu zan ordainketarena edo guzti page barri zen zan, ez? Ez, momentuz, reklamatzen dan zeu zer. Momentuz, bueno, uste dut, konpromiso hartu duela, beste kontzertu bat egiteko eta listo. Bai, hori da konpromisoa, bai, eguret esan gero kontratu moduen eurek eskatu hori guztie, ez? Ez, fetxa oin ixtea. Ba, bueno, halan dabe, hori, bueno, momentuz konpromiso hartu dugula guk da beste data bat emoteko eta listo. Hori gauza bat, bueno, fitxa teknikoa paseko dutzugu. Likidazioa. Bai, likidazioa eta bestea zan, karpana bakarrik aurreko eskuez jarritakoak. Osea, ganaduena ez dozkue kobreko. Vale. Hori erantzun da, zer esan duzu, elotoko da? Gauzategina, bai, Bai, diruena, ia, zelan lotu zan kontratuena edo Fitxa teknikoa pasa behar dutzuet, ez? Bai. Beste erantzun da. Beste batzuk horregatik martxan. Bai. Vale. Listo. Karpas. Karpas. Gauzategi. Beste, bueno, barkatu. Esan, Irati. Bai. Gero beste galdera bat, azaroko osoko bilkuran galdetu neuen, bueno, ba, Euskotrenegaz badauzela zailtasun batzuk hemen Zamudion, eta gurpildun aulkietan edo Mobilidade. Mobilidade Mugikortasun. Bai, mugikortasun zailtasuna dekiezen pertsonak, ba, arazoak dekiezela trenera sartzeko, trenetik urtetako, geratzen dan zuloagaitik edo tarteagaitik trena eta estazioan artean, eta eskatu genuen mesedez, ba, udaletxe moduen, indar handiagoa egongo zala Euskotreneri presiño bat iteko eta exigiduteko horrek pertsonak be eskubidea dekiela trena erabilteko edozein herritarren moduen. Eta eskatu jotzugun hori, eta zuk esan zendun, Euskotrenegaz berba ingo zendula, eta bueno, gure dugu galdetu ia zeu zer berba egin dozun horreri buruz, zelan doan egoera hau, ze momentutan dauen. Vale, eurekaz, bueno, komenta genuen moduan, guri be, ba, bueno, ba, preokupetan dazkun gauza bat dala, eta bai, eurekaz komenta gendun, eta komenta jotzeten, ba, bueno, zelan batzar batekin gura gendula eurekaz, jakinda zelango arazo bat daukagu zen, komenta jotzeten be bai, ba, bueno, Mikel Zarateko plazako arbustoak, gero eta gorau be bai dauzela, eta hori be arazo bat dala gero, eta bueno, hainbat gauza daukagu zela bera eurekaz berba eginte, zikinkeria be bai dagoen, inguruen dagoen zikinkeria, eta hainbat gauza daukagu zela eurekaz berba egiteko, eta gureko nekela eurekaz egon. Bai, hori esan duen trateuia orain dela urte beteko bai, bilera bat edo? Bai, ez da konpontzen, zuk pasatzen zara trenbidetik farmazia albotik eta sartzen dago. Eta inork ez dugu batuten, hori. Eta hemen dauzen problemak, bai, Eta ze adostasun hartu zen duen aurreko bileran edo? Ba, bai, egingo euriela, baina, claro, gero esaten dozkue, ba, bueno, zikinkeria herritik datorrela eta gure erantzukizuna dala. Eta, bueno, hor gabiz. Eta nos edukitu badakigu ganera, ba, bueno, hor konpondu direnak hasikeran ondo egon zirela, bai on zuna dauela, bai, ozta bere. Eta silla de ruedasak hor lotuten direla. Osea, gero mugikortasun eguna egin genuenean konprobatu genuen guk, Eta haritik izango, dinot, honek Eusebiek, oin azkenan nitzako, ba, hori, zikitasunaren eta, bueno, hori bigarren mailakoa edo, da, ez, bueno, hor dago. dinot, beste, bai, ez dinote ez dekonik garrantzirik, Dinot, bigarren mailakoa dala, besteagaz konparatuta. Hori, ba, aulkidun, osea, erruedadun, aulkidunek, ezin direla trenera igon, edo pasoan zailtasuna dekizela ondatu indalako. Orduen, ez dakit, ez, bai, okurrita gazte, igual errazago izango litekela, horrek, konkretamente, aipatuz, idatzi bat bialdutea, ze arrisku dekon egoera horrek, hau da,. Idatzi bet bialdu eta horren gaineko batzar bat egin gure dugule, eurekaz. Ja, zeu zelan pasetan otzezu responsabilidadea. Eurei, zeu zer gertatzen bada, horiek ja te advertide. Eta gertatu da. Arterako batzarran eukin gendunan komenta gendun, eh? Zelan istripu bat, bueno, esan mugikortasun asunto bat, baina zelan istripu bat egon zala, orain dela urte bi, edo orain dela urte bete terdi, eta be pertsonak mugikortasun eguna ospatu gendula, eta hor jenteak ezin zegoela tiretu, ba, bueno, eurekaz hartu emanean gauz. Halan dabe, ze komenti txetien, beste batzar bat gure dutela auki, eta ber, oin otsailan edo, osea, urtarria amaieran edo otsailan emoten baustien jasitea. Komenta gendun oin berba egiteko urte hasikeran eta ozta bere batzartuteko, eta ozta bere intzidentzia ingo dut. Osea, ganean banago asunto horren... Ba, nik gomendatuko nozkizu responsabilidatea kentzeko, ba, idatzi bet egitea holango egoeran, zelan pleno baten tratatu dan, edo biten, ze ja bigarrena da, ez? Eta erantzukizuna eurena danez, eurei pase, ez? Nik, zure, osea, lasaitasuna beti be, bai. Eta idatzi bet, ze azkenean berba egiten dana, pues berba egiten da. Baina idatzi te dauena, pues idatzi te dau. Bai, eta gauze pase dire. Ez da heldu ezer larrire, ezkerra jenteak lagundu dauelako momentu horretan, baina jentea geratu da. Gurpildun aurkiegaz hor atasketa, jauzi, gertatu direz gauzek orduen. Ez da nahiko garrantzitsue oneri prioridadea emotea eta eureri presioa sartzea ja konpontzeko. Bai. Ez dakit beste... Bai. Lehengo plenoan, galdetu genuen soilu edaneri buruzkoa. Bai. Hori komentetako izenaz, bueno, justu Iratiri heldu dakonan galdera, ez naz hasi ni erantzuna emoten. Barkatu, ahaztu da gauza bat. Ah, bueno, ez dakit, Aurreko gaiena. Amaitzen dugu eta gero eske ahaztu dazte. Ah, bale. Lotute doa horregaz. Vale. Bueno, aspaldi ez dugu galdetu, baina gure dugu galdetu be bai soterramenduen inguruen. Ia bilerarekin dozuen ETS-gaz eta zelan doan gai hau. Bai, bueno, horretan, beste bilera bat, edukin genuen eurekaz, jakiteko, ba, bueno, guk, soterramentuen, arazoa, edo, bueno, trenbideak, bueno, egoera badakizue sobran, a ber ze konponbide lortu ahal dugun, eurekaz egon ginen batzartuta, eta bueno, horren atzean be bagauz, oin, bueno, ba, eurek badakiri zelan estudio informatibo bat egon zala, bai, 1994 ez dakit, 14 edo 16 edo urtekoa, eta nik, komente hot zitena da, horrek ez dauela, estudio horrek ez dauela gaur eguneko egoera, islatzen. Orduan, ba, bueno, gure dugula edo bai, beste estudio informatibo bat egin, edo, bueno, eurek pentsa beharko eurek pentsa beharko deuriela gugaz, zer egin. Baina hori estudio informatibo horrek ez duela isladatzen gaur egungo egoera, ba, ze orduen esan urbanizeta egon, hainbeste. Orduen, ba, bueno, egoera ez da iguala. Zer aldatzen da? Ba, sozialki aldatuten da, herriaren demografia aldatu da, herriaren hazkundea be aldatu da, eta ez dakigu, bide hori, behin behinekoa izen aldan edo ez. Orduen, ba, bueno, Barkatu, ez dut ulertzen. Zer da aldatu dana? Ba, demografia, osea, jente gehiago bizi garela? Jente gehiago bizi garela, herriaren hazkundea, herria Ez gara jente nondik, gehiago bizi. hasi dan, parkea be bai, ez dakit, ba, mobilidadea asuntoa gauzenan berba egiten be bai, parkea be bai, hasi egin da, jente gehiago dau, badakigu zelango arazo dauzen kotxagaz, orduan horrek estudioak be bai, begiratu behar direla, eta kontuan eduki behar direla. Ez dut ulertzen zein dan arazoa. Parkea hasi da, hori estudioa egin zanean, gaur egun, zera urbanizazio, etxe urbanizazioak eta dauzen lekuek aurreikusita zegoen, parkeek aurreikusita zegoen, poligonoak aurreikusita zegoen, ez dakit zer dan aldatu dan egoera. Hau da, jakiteko Hor, estudio bat inde dau, Bai. nondi paseko dan, ze ikusi deko horrek parkean kotxe gehiago edo gitxiago dauenik. Ba, a ber, gauza da, aitu behar dugula apur bat ja plano generalean, ia zelango hazkundea dauen herrian, ia zelango hazkundea egongo dan herrien, jakiteko ia irtenbide onena badan estudio hori eguneratzea eta hortik joatea edo, bueno, a ber ze pastan dan, estudio hori eguneratzea edo ez. Orduan nik komentatu dutena eurekaz da, gure dugula aurrera bota hau, arazo bat daukagu guzela, mobilitate asuntoa be bai arazo bat dala, herrigunetik pastan dala, lotuten doz, osea, erdibituten dozkula herrialdeko bat eta beste bat, eta arazo bat daukagu guzela. Eta zeu zer egin behar dugula, bai edo bai. Hori da nik eurekaz egin dutela berba. Eta noiz egin duzue bilera hori? Ba, pasan, ez dakit, azaroan izan zan, edo ez dakit noiz izan zan. Eta traslada egin duen, ba, bueno, ba, hainbat gauzela berba egiteko, eta lehengoan, osoko bilkuran ostean be bai, ba, bueno, ez da bera deitu jotzieten, eurekaz batzar bat egiteko, eta ber, oin, urtarrilan ez badauzaion, ez da bere lotuten bagaren eurekaz. Ondo dago bildutea, bai, eta egin behar da, bai, pentsetan dugu ez dauzela, gero ekintzatan, bilera horrek, ez dekola intzidentziarik. Azken baten zikinkeria dau, arbustuak hor dauz, irisgarritasun aldetik txarrau dau, soterramendu aldetik ez dauz aurrera pausorik, orduen, ez dakit, beste buelta bat egon behar dakon horreri, eta Alexek esan duen moduen, idatziekaz igual hobeto joango gintzesan, behintzat eurek jakiteko ze presio dauen, zein egoeratan gauzen, eta serio hartuteko guri, ez da azken baten ez dakite Euskotrenak hemen, jakingo duz arazo asko, bai, uste dut Zamudion arazo nahiko larria dekola aspalditik, paso a nivela uste dut dala bakarra Euskotrenek dekona bi momentuen, eta gainera herri, bai, linea honetan ez. Orduen, da paso a nivel bakarra Euskotrenek dekona Txorierriko, linea honetan, eta gainera herrigunean dauela. Orduen ez dakite, ez badotzien emoten behar besteko garrantzia honeri. Orduen eurek ez badotzien emoten igual guk emon behar Eurek emot, bueno, ni eurekaz egonda nauzen, nauenan badakiri arazo bat ekiela, Larrondon be beste puntu bat ekie, arazo horregaz. Ez ez dala berdina. Ez, bai, bueno, got esan, a ber, nik nirea defendituko dut, eta komentatu behar duten moduen, behin baino gehiagotan horren alde nauela, eta hori horren, eske joango nazela. Egia da, ba, bueno, arazoa, arterako urtean be, bai zeurien, Mikel Zarateko hori hasi egin da, eta, esango txitena da, irtenbide definitibo bat lotu behar dala. Ezin garela urtero egon, pasan urtean eskatu gendunean egin zeurien, pasan urtean eskatu gendunean, garbitzeko garbitu zeurien. Oin eskatuko dutena da, irtenbide definitibo bat, Mikel Zarateko, ba, bueno, arbustuak, ita egin beharrekoa, baina kentzea hor dagoen, arazoa, eta garbiketana, ba, ia zelan konpondu ahal dugun. Eta soterramentoen asuntoa, ba, beste historia bat da. Eta hori badakiri eurek be bai, kezkatzen gaituen, arazo bat dala, eta eurek badakiri hor be bai, ba, responsabilitatea dakiela. Eta arazo bat. Arazoa deko guk. Bai, eta guk, Arazoa deko guk, eurek ez, eurek hori semaforoa paretan da martxan, trena pasetan da, eta hurrengo trenera arte. Arazoa deko guk. Herri erdibitute deko gule, eta erdibitute, ze hori da erdibitute. Eta zerbitzu gehienak gainera bestaldean, eta abar, eta abar. Eta ni pentsetan dut, nik ez dakit, orduko, proiektuak erantzuten dotzon gaur eguneko, behar izanei. Enitik kapaz izango, baina, argi dekotena da gauze bat. Eta da, iniziatiba gugandik urten behar duela, arazoa guk dekogulako, eta guk emon behar dotzegu, gure herrientzat gure dugun irteera. Eta gero horregaitik borrokatu. Hau da, guk pentsa beharko dugu. Eta guk beti esan dugu gure partetik, gu bai soterramentoaren alde gauzela, bai desbideratzearen alde gauzela. Ondo egiten bada. Hau da, irteera bat topatzearen alde. Baina esan desbideratzea, baztertzen dugula, ba, Ez, nik ez dut esan hori, Ez, bai, dinot, ba, igual, ba, atxineko denbora, osea, Ez, ez. atxine izalako eta igual ez dotzolako erantzuten, bueno, nik ez dakit zergatik ez dotzon erantzuten, ze ez da egoera ezer aldatu horretan. Ez decir, pentsatu zanean, Uribe ingurua egitea, pentsatu zan trenbidea handik eramatea. Hau da, ez da ezer aldatu. Orduen, 3300 biztanle gitxi gora behera egon ziren, eta gaur egun bardin dauz. Hasi da, herrie bestalderantza, ez deko zer ikusirik hango desbideratzeagaz. Ikusi beharko dugu, zeren alde egiten dugun guk, bai horretarako igual zabaldu behar da debate bat herri guztien, ez? Ze da betireko gauze bat eta oso garrantzitsua dana, baina ezin dugu euren esku itxi. Eta gitxi hau jakinde kriston proiektua eginde dauela, horrek dekon kostuegaz eta zeraz, hori aurreratute dekogun gauze bat da, eh? Bai, hori badakit, eh? Eta nik ez dut esan proiektu hori partez. Orduan, echar balones fuera, ez du balio. No. Lehenengo, ez, lehenengo aztertu beharko duguna da, ia dauen proiektu hori aurreratute dauena, diru pilo bat ordaindute dauena, ez? Erantzuten dutzon edo ez. Eta horretarako, guk eduki behar dugu argi zer gure dugun. Eta zer eskaintzen dozkun proiektu horrek. Ze, ez dakit nik argi daukagun. Ze gu, etorri ginenean udaletxe hontara eskatzen proiektu hori, eske esan jakin proiektua zegoenik ez. Zegoenik ez, ze esan agertuten. Orduan, nitzako hori da garrantzi kentzea kontu honeri. Eta beste guztiera, ikusi beharko dugu, a ber, erantzuten dutzun gaur eguneko necesidadi, gaur eguneko, ez dakit. Bueno, komenteta, bueno, ez komenta zu balones fuera, bueno, nik argi eta garbi esan dugu trenak daukan arazoa Zamudion lehentasun bat dala guretzako, eta ez dutela esan momentu, ez dutela esan gaur que desechamos el proyecto. Esan dut, eguneroko hazkunde demografikoa eta herria eta parkea bai aldatu dela, 1994. urtean, parke teknologikoa dauen plana esan egon. Horrek ekarko deuz hemetik eta urte askora beste hainbat ekarri aldeuz, beste hainbat enpresa, beste hainbat jente, hori kontuan eduki behar dela, bai, ez dut esan ez dagoela proiekturik, osea, hori proiektua baztertu egingo dugula. Hori ez dut esan nik eta ez dugu baztertuko, eginte dau. Ez da, dagoela, eta esan duzu que el ayuntamiento que no sabía ni si había proyecto. Hombre, yo creo que, bueno, yo creo que si alguien ha liderado ese desvío de soterramiento, era la época de Padura y fue el equipo que gobernaba. Entonces, te quiero decir que sabemos que estaba el proyecto, que había un estudio informativo del 94, porque se lideró desde el ayuntamiento. Entonces, lógicamente, va a estar en el ayuntamiento y sabíamos que estaba en el ayuntamiento. ¿Y dónde? En ningún momento hemos dicho que ese proyecto se vaya a deshacer. ¿Dónde? Primera vez que te ¿Dónde? puedo decir eso, pero eso no es verdad. No aparecía el proyecto. Yo vine 3 veces aquí, Sí. 3 veces aquí y me dijeron que no aparecía el proyecto. Que no aparecía el proyecto porque tú sabes perfectamente que que hemos estado en un proceso de digitalización de todos los temas y que tenemos ahora mismo... No, si nos lo dieron en papel. Ya, pues por eso, pues porque ahí todavía nos dieron estamos digitalizando. una quinta parte del proyecto, porque hay 5 partes y nos dieron una. Bien, pero estamos digitalizando todos los que son expedientes, porque hemos estado, ya sabéis que estamos en administración electrónica y hay unos expedientes que están aquí y otros que están allí. Entonces hay que buscarlos, pero están. Lo que pasa es que hay que buscarlos, lo que no están iguales en el ayuntamiento, pero hay que buscarlos. Mira, no te voy a dar la respuesta que se me dio aquí porque no quiero comprometer a nadie, ¿eh? ¿Vale? Pero eso no es así, no tiene nada que ver con la digitalización. Bueno. Que había proyecto aquí en Zamudio y que está todo el mundo... Eta komento tema, zu, joan zarenen galdera esaten, esan dutzuguna hasi irati. Gauze pare bat eduki dutezela, beta bat da hori, eta beste bat da soiugekoa, eta beste bat da, zu comentas, lo que comentaste tú, José Luis, del tema de las placas y demás. No sé si tenías pregunta luego para eso. No, de momento no teníamos. Como es una cosa que comentaste, es que se estaba con una reunión pendiente, una reunión con Iberdrola, sí, vale, y todo vale. ese tipo de cosas. Pues luego se actualiza la información de eso. Si se ha realizado la reunión o no, pues no teníamos pensado eso. Pero... Vale, bueno, luego te lo actualizo. Bota, bota, bota. No, Ah, vale. sí, no, No, el tema del polideportivo, de las placas fotovoltaicas, lo que me han trasladado es que está ya en marcha, está en marcha y nosotros ya estamos aprovechando la energía de esa red. Pero es verdad que todavía nos queda, está conectado, quiero decir, con Iberdrola se han hecho todos los trámites que había que hacer, que anteriormente en el pleno anterior no estaban hechos, ya está conectado Iberdrola y demás. De hecho creo que hay como una pantalla en el polideportivo que refleja cuál es la realidad, bueno, en ese momento de la energía, los datos. Estamos aprovechándonos ya de esa energía. Lo que sí que es verdad es que todavía los técnicos tienen que recibir una formación de 20 horas por parte de la empresa o tal, para saber un poco cómo funciona la red o cómo poder luego, si hay algún problema, cómo poder solucionarlo, bueno, suministrar, o, bueno, todavía están a la espera de tener una formación para saber cómo funciona y cómo poder darle, pues eso, a un edificio, a otro, o, bueno, no sé, están a la espera de una formación. Y respecto al tema que quedan por solucionar, es un debe que tiene la empresa y ya les hemos apretado otra vez para decirles, bueno, han arreglado bastante, ya solo quedaría algunas baldosas y alguna parte del murete de al lado del bordillo de al lado de esto, del jardín, y bueno, saben que lo tienen y ya les hemos pedido que lo reparen y en principio creo que ya estaría. Bueno, lo siguiente sería que los técnicos hagan la formación y que empiece a dar resultados. Cuando te refieres que ya se está utilizando, ¿que se está utilizando en el propio poli, dices? O... En principio creo que sí. Sí, o sea que se está usando ya esa energía. Vale, esa energía está. Y luego cuando dices lo del tema de los técnicos usar el uso de esa energía, es decir, la vamos a poder controlar nosotros, es decir, decidir a qué sitio va esa energía, polideportivo, ayuntamiento. Pues eso entiendo que sí, pero tampoco te puedo confirmar exactamente si es así al dedo o no, pero bueno, entiendo que sí, porque ya dijimos que a la escuela iba a poder llegar, que al ayuntamiento igual también, entiendo que sí, que nosotros somos los que podemos. También es verdad que, por lo que entendía en su momento, tenía un alcance que no puedes ir de aquí hasta Choco de Torre Larragoiti. Sí, pero lo que es el tema de ese círculo, lo que dices, ayuntamiento, escuela. Porque en la escuela también hay placas, ¿no? Sí, no sí. Placas. Esas que son para el uso interno, agua caliente, sí. Sí. Solo exclusivamente para el tema. Y sí, pero entiendo que los técnicos son los que van a poder. Pero ya te digo que igual en esa formación es cuando les explican cómo gestionarlo, cómo no hacerlo o tal. Yo creo que la diferencia va a estar en qué contrato se ha firmado con Iberdrola, ¿no? Es decir, el uso de esa red, ¿quién la va a hacer? Si lo va a hacer directamente el ayuntamiento o lo va a gestionar Iberdrola directamente. Yo creo que va a estar ahí un poco, o sea, dónde acaba la red propia del ayuntamiento y dónde empieza la red de Iberdrola, ¿no? Entiendo que está conectado por temas de que si no se puede abastecer por un lado, se puede abastecer por la línea habitual de red de Iberdrola, pero yo creo que la gran diferencia es esa, ¿no? ¿Quién va a tener el control de esa red? Si lo vamos a ceder y ellos nos van a dar algún mecanismo para poder utilizarlo, o si va a ser totalmente propio del ayuntamiento y lo van a gestionar internamente los técnicos y luego va a estar Iberdrola para hacer de puro distribuidor. Yo creo que ahí está un poco lo que se debería saber, que me imagino que los técnicos ya lo sabrán, sí. De cómo se gestionará eso. Entonces estaría bien que nos dijeras quién va a tener el control de la red. Eso es, quién va a tener el control de la red y cómo se va a controlar. Es decir, que es lo que se habrá firmado con Iberdrola. Si se hace de distribuidora o... Sí, nosotros o de su contrato, no, entre nosotros comillas. A mí ya me suena que hemos hablado con Iberdrola distribuidora y comercializadora. Pero bueno, no te sé contestar en estos momentos quién va a tener el control de la red y cómo se va a controlar eso. Eso es. Porque es algo que la verdad que... De todas maneras, está en marcha ya, que es algo positivo. Y lo otro, pues bueno... o sea, no sé, tampoco es cuestión de tener aquella... No voy a esperar mucho más a tener aquella baldosa sin poner y aquel muro que es una zapata así pequeñita sin poner. Si no lo hacen para finales de enero, pues hacemos con la brigada y ya está. Lo estoy esperando, pues. Ah, y luego el tema de lo de Sollube Gane y demás. Vale, estamos... bueno, ya hemos preguntado por lo de Sollube Gane. Bueno, tú creo que estuviste también con Ana comentando el tema, ¿no? Y bueno, la verdad que por lo menos en registro no nos consta que nos hayan metido el proyecto. Es verdad que en la página de Sollube Gane aparecemos nosotros como pueblo afectado. Por lo que hemos podido analizar, es algo que viene desde Munguía, desde la Bilbaína, y se mete por daño y ahí, bueno, parece que termina también en la subestación o del parque, pero la verdad es que no sé, estamos mirando a ver por dónde nos ha podido entrar, porque de momento en Bizkaitik, por registro electrónico, creemos que no nos ha entrado, por lo menos no encontramos un expediente que se llame Gane ni parecido. Y no sabemos ahí qué ha podido pasar con ese expediente, la verdad. Ya han estado mirando, por registro no lo encuentran, han puesto Soy Gane, red eléctrica, diferentes cosas, diferentes términos, y no lo encontramos en registro, por lo menos de Bizkaitik. Hombre, seguramente lo haya metido o alguna empresa o alguna asociación, no sé cómo decirlo, de que se encargue del proyecto de Soyubegane. Tendremos que ir por los tiros, no creo que venga con el nombre de red eléctrica ni con no, bueno, es que lo hemos intentado buscar en el buscador con todos los Soyubegane, Soyube, Gane separado, electricidad, línea, bueno, no sé. Mira, yo en el último pleno dije que a ver si el ayuntamiento había hecho, claro, lógicamente no había hecho ninguna alegación porque no lo conocía, no conocía el proyecto. Y dije que casi todos los proyectos, casi todos los pueblos por donde pasaba la línea de alta tensión, habían presentado alegaciones y había más de 3.000 particulares que habían hecho alegaciones. Bien, o sea, quiero decir que tiene una dimensión suficientemente importante como para poder conocer cómo está, ¿no? Y luego vine a donde el arquitecta, efectivamente, y tampoco conocía el proyecto, y se lo volví a decir, le dije, bueno, cómo se llamaba la empresa, cuál era la empresa que había presentado el proyecto, y cuál era el proyecto, y bueno, y lo del tema de las alegaciones. Esto fue seguido del pleno. Me sorprende que sigas sin saber nada, y te voy a decir por qué. Porque escasos días después del pleno, bueno, ni tú ni nadie de este ayuntamiento, por lo que veo, escasos días después del pleno, salió una noticia en todos los medios de comunicación, televisión, prensa, etcétera, por la cual la Delegación Territorial de Industria, Transición Energética y Sostenibilidad de Vizcaya del Gobierno Vasco ha comunicado que Arena Power Solar ha desistido del proyecto. Es decir, se ha dejado, de momento, la empresa esta que se había presentado a este proyecto se ha retirado. Sí. Y que no lo sepa nadie, pues... No, yo no he dicho que no sepamos eso. Hombre, si no me lo hubieses dicho, que se ha retirado. Eso ya salió en la prensa, salió sí. En todos los medios de comunicación, en prensa y en todos los sitios. Eso ya lo sabemos. Lo que pasa es que pues esa fue la primera respuesta. Oye, ya no hay proyecto porque se ha dejado sobre la mesa. No, pero es que la anterior pregunta era sobre si habíamos hecho alegaciones a ese proyecto. En fin, lo que quería decir es lo siguiente, y es que este proyecto está contemplado en el Plan Territorial Sectorial de Energías Renovables del Gobierno Vasco, por lo cual sigue el proyecto en pie, aunque esta empresa se haya retirado, y esto no significa que no vaya a salir adelante este proyecto. Con lo cual, como el objetivo es traer energía al parque tecnológico a través de una línea de alta tensión, que no puede ser de otra manera, ¿no? Lo que pedimos es que el ayuntamiento esté atento, porque es muy probable que haya otra empresa que se presente con el proyecto y afecte efectivamente a los mismos vecinos que afectaba entonces, porque, sí, está claro. porque casi es segurísimo que tiene que pasar por los mismos lados. Entonces va a seguir afectando a muchos parajes de nuestro pueblo, como Berrega, Daño, Geldo, etcétera, y los vecinos están preocupados. Entonces me gustaría que se esté atento a esto y en el momento que se presente algún proyecto, pues se hagan las alegaciones oportunas y se pongan en conocimiento de los vecinos, sobre todo afectados, porque no es broma que les pase una línea de alta tensión justo encima aérea, donde más habitada está. Vale. No tenéis nada más. Nik bai badekot. Autokarabanen Zuk Alexander ez dekozu diau? Ez, ni bakarrik apunte bat lehen aldatu duzue gai eta bai apunte bat gureko nuke egin trenbidearen ingurukoa, eta da zuentzat prioridade bat izateko proiektua egin zenetik 34 urte pasa direla eta ez dala ezer mugitu, ez dut uste nik prioritarioa danik edo suertatzen danik zuentzat. 34, osea, 31 urte, parkatu. Bai. Nik horren inguruan bai, azken gauze bat. Da, gai bet, igual Zamudiok ez dut esango garrantzitsuena, baina dekon garrantzitsuenetarikoa momentu honetan, eta ez dut ikusten oso arduratxue alde bakarrez egitea horren bilerak, eta zure iritzia bakarrik partekatzea Eusko Trenegaz. Bai. Ez dakit, beste galderarik edo dekozue? Bai, gai ez aldatu, Eusko Trenen asuntoagaz justo ja aspaldieko gule hori galdute. Autokarabanen ordenantzan asuntoagaz, preguntetako dekogu, uste dut pregunte izen dugule, ez dakit aurreko legegintzalditik ala hitz egitxe gora bera, uste dut hasi gintzela hori preguntetan, eta barriro honegaz gatoz, ezta? Azken baten 5 hilabete barru udan gauz barriro, egunero erabiltzen dan gune bat da, egunero txarrau dauen gune bat da, askoz be txarrau, deterioroa nabari da, handik paseta baino ez dau. Eta ganera azken aldien bai ertzain ikusi dugu hortik, ia egunero pasetan, nik ikusi dute nahiko txuten, eta gero be bai, auzokide pare batek konfirme doztie holan dala. Ez dakit badeko zuen nobedaderik, gune honen ingeruen, ordenantzarekingo badan hori reguletako eta behar dan moduen egoteko, batez be, pentsetan duguleko eta holan azaldu gendun bere momentuen, proiektu eta ideia uste dut herriantzako oso positiboa dala, holako gune bat aukitea, nahiko golosoa ganera Bilbo ondoan egonda, eta gure herrie, ezagutzeko eta gure herrien, turismo sanoa egoteko, nahiko proiektu bideragarri dala pentsetan dugu. Orduen, ez dakite honen ingeruen zeu zer egingo duzuen, ez, orain dela pare bat urte komente zendun ordenantza ia einde dauela, igual prest egongo dala, gero ez dala gure prioridadea, gero bai, ez dakite iritziz aldatu duzuen edo ez dakit. Ez, momentuz, bueno, komenta gendun moduen, en printzipioz, ba, bueno, ordenantza hau ez dala gure lehentasuna, beste lehentasun batzuteko guzela, eta momentuz ez dugula, ba, bueno, ez dugula egingo, ez, lehentasuna beste batzuri eman behar dutzegula. Badauz beste ordenantza batzuk atara gure duguzenak, eta horretan, lan egiten gabizela. Eta ze ordenantza direz horrek, ez dakit, honek, guneak daroaz 5-6 urte egoera horretan, ez dakit, hainbeste itxaroteko, ez dakit, arrazoirik dagoen edo... Ez, printzipioz, dinotzutena, azkenan, lehentasuna beste ordenantza batzuteko guzela, han, parking bat dauela, badauzela egunero, ba, bueno, batzuk badauz han, asko bez, eta bueno, uste dut, ba, bueno, ez dauzela arazo handirik ez. Hombre, ez dago jente asko ure beite dauelako, bai, dionik, hori izan ahal dela, arrazoi bat. Hala eta guztiz be uste dut dela Zamudio kasurik bakarrena edo Bizkaian holako ordenantzarik ez dekona. Ez dakit ze arazo dagoen beste herri batetik, ordenantza xume bat hartu, hori aldatu, moldatu eta herri honetan aplikatu. Ez dakit, esan ahal dozu hori gunea ez dozuela ingure eta listo, hori esan ahal dozu eta amaitu gaiegaz, bai ez esan, ez dala zuen prioridadea beste gauza asko deko zuzelako. Orduen, gai da zanjetako ez dakite hori ban zuen ideia. Ez, momentuz, holan itxiko dugu, ez dugu... Eta sortzen diren arazoei aurre egiteko? Horretan, Sortzen diren itxaroten egongo gare. Arazoak egon arte, arazoak dauzenean horre Eske ordenantza bat korrika eta edukiteak horrek ibiliko gare. suposatzen dozku. Desregulazioa, arazoak sortuko dira. Bai, ba, bueno, Auzokoekin. momentuz ez dago, arazo handirik. Bueno, guk ez dugu jaso keja askorik bez, herritarren keja askorik, eta, bueno, jaso gendun, bere sasoian arazo bat egoala, ba, bueno, beko aldetik, Arteaga auzotik, pasetan zirela, eta, bueno, jarri gendun seinale batzuk, eta gero hemen bean beste seinal bat Jarri dugu orain dela gitxi, ba, esanez zelan autokarabanak gorantza joan behar diren, eta Artaga auzoan sartzen ziren autokarabanan, zuk me imagino noteko igerriko dozula, gero eta askorik, bardin-bardin pasetan dire. Gero eta gitxi dau Zoritxarrez. Sikieran gure upategira eta handik, gero eta gitxiago dauz. Beraz, hori arazoa be konpondute dago, eta ez dugu jaso herritarren aldeko kexa. Eta informazio hori dekozue zergatik pasetan dan ertzainen beste gune horretatik barru arte sartuten dire, lotuten dire Ez da barruen. ertzaina da gure municipalak, eh? Ez, ertzaina da. Bueno, gure municipalak ez dauze goizeko ordu bat nahi. Igual dau, uste dut furgoneta bat han, uste dut, galdetu behar dut, ez dakit kendu behar debriela ja, edo uste dut bat, zepa, edo imite eduki zeuela, edo, bai, eta uste dut, ba, hori kontroletako me imagino izango zala. Bueno, ba, lehen esan duzuen Zamudioko kulturaren ikerketarekin batera, nik uste dut hau sartu beharreko puntu bat dela, ze kulturalki ere bai honek herriari eragina egiten dotzo. Ez bakarrik zerbitzuen araugetzea eta hobekuntza herriarentzat izatea, kulturalki be bai ematen dotzo. Eta guk honen alde egiten jarraituko dugu eta jarraituko dugu eskatzen. Herriak behar du, inguruak behar du, eta bueno, bada beste era bat bidaiatzeko eta herria indartzeko eta bultzatzeko. Orduan, pilak ipini honekin be bai. Ez da horren besterako ordenantza bat egitea, herri askotan dago, posiblea da, eta jende pilo batek erabiltzen dauen bidaiatzeko era bat da. Eta gero eta gehiago, eta ez dakit, jende herriari ekarpen positiboak egin ahal dion turismo bat dala. Orduan, mesedez, guk eskatzen dugu honetan ere bai indarra ipintzea eta aurrera ateratzea. Indarra baino gogoak eta nahia. Azkenean gure bada egingo da, ez badan gure ez da egingo. Oin arte pasea moduen. Ez da hain gai komplikau, uste dut nik. Holako ordenantza bat sortzeko eta kontua da proiektu bat sortzen danean egin behar da hasi eta amaitu. Ez itzi erdizka ipini hor argazki bat atara eta gero ordenantza barik itxeron zeu zer larri gertatu arte edo arazoren bat egon arte ikusteko ia oin horregaz zer egiten dugun. Egin behar da be bai aurreikusi arduragaz eta ordenantza bat ipini hor arautegi bategaz eta gure burue babesteko be bai udaletxe moduen. Hor zeu zer gertatzekotan badekogula araudi bet eta apurtzen dugunean, pues, ondorio bat beste bat jasoko duela. Ez badago araurik, ez badago ordenantzarik, edozer gertatu ahal da eta gero noren ardura izango da hori, ez? Ba, igual zurea. Vale, bueno, momentu bat, ja. Vale, eta gero beste ordenantza bat, baserrina, hau prioridade bai? Bai. Bai, ba, ez dakit nobedaderik badekozun edo Bai, hori komenta genuen moduan, momentu honetan, inventario bat egiten gauz, ondikarren egiten gauz hori, ba, ez da fazile, eta horretan gauz. Baina, bueno, nik uste dut nahiko, bueno, ba, aurreratuta dagoela. Hori esan ahal dotzut. Momentuz, badakit aste honetan, ba, bueno, Artaga auzotik dabizela, ba, ze, claro, batzuk identifika ahal izen deuriez eta beste batzuk ez, eta, bueno, arazoak eduki deuriez, danak identifiketako, batzutara joan egin behar izen dire eurek, ba, bueno, ba, batzutara ezin izan dire sartu, beste, ba, bueno, ba, arazo batzuek sortu dire, baina Eta zer dabiz begituten konkretuki? Dabizena da inventario bat iten, ba, ze horrek ordenantza, claro, guk gure duguna da, bale, ordenantza atara bai, baina gure duguna da aukin, bueno, komenta genduna Europako jardunaldian, komenta genduna zan, gure dugula auki guk, sikeran ordenantza horregaz ligata, zelango, ba, ze guk, badakizu liburua daukagula baserrien, liburue, eta horrek inventario bat egiten dozku. Eta gure duguna jakin da, baserri bakoitzetik zenbat egin ahal direzen, osea, apur bat klaru eukin, eta horretarako gabiz inventario bat iten, gero igual zuk badekozu baserri bat, 1920ko urtekoa, eta igual, ez dakit, igual katastron agertuten da, ba, ez dakit, 80 metro deko zela. Eta ordenantzak esaten dugu ehun eukin behar zela. Ba, igual zure escrituratan 101 agertuten da, eta ez 80, katastron agertuten dala moduen. Orduan gure eguna da ekin dokumento bat, ez dakigu ondikarren neurria zein izango dan, ba, ze ez dakigu adibidez Lezaman 150 metroko metro dekie. Badakigu beste herri batzuk 80 dekiela, beste batzuk 100. Orduan gure eguna jakin da, Eia guk zelango inventario horrek ze esaten dozkun, jakiteko be Zamudioko baserrien errealitatea zein dan, ba, ez dugu imineko 200 metro karratu, 10 baserri badauzen, eta igual bai, ba, gehienak igual deikiez 90, eta igual egokitu behar dugu 90 metro karratura, orduan horretarako inventario bat egin behar da, gero hemen jakiteko ere bai, bat, eskaera bat datorrenean, zelan, ba, bueno, eman ahal dakon, ezin dan emon, eta zuk beste escrituratan beste kriterio bat badekozu, aletzak dekonagaz, ba, konparatu eta justifikeu zelan ez dekon, ba, imagino, 85 eta zelan dekon 85, eta orduan egin ahal dozula, ba, hori, apur bat inventarioa egiten gauz momentu honetan. Eta gero, bueno, azkenengo erabakiek edo, momentuz, bueno, inventarioa edo dekogunean, horretara itxi behar da bai, jakiteko ia zelango errealitatea dan baserrienak, eta gero horregaz batera sareetan sortu ahal direzen arazoak edo ez, edo posiblea dekogun linea hori amplietako edo ez, bueno, saneamientoara konektetako, bueno, hainbat gauze dauz hor berba egiteko, bai. Ordenantza bera egin dau? Momentu redaktetan gauz. Kitando horrek datuek falta direla edo... Ez, momentu ez, bueno, nahiko aurreratu dau, baina momentuz ez dau, osea, Aurreratu dago. bai dau normatiba juridikoa edo normala edo, bueno, momentuz ez dau, gu lanean gauz, eta nik egia esan da, hondik arren ez dut, Ez que inventario hori egiten ez dakit zenbat denbora daroagun ja, batez be horregatik da, ez da, ez dakit, Hasi ziren, inventario egiten hasi, ez, aurrekoan pregunten eguenen ez dakit orain dela bi pleno edo izan zan. Gabonak eta aukin da, eta Bigarren inventarioa, ze, gu sartu gaina apurtxu beldena egin zan inventario bat. Bale, bale. Bai, esan Egin zan, Baina urrien hasita. egin zan inventario bat, eta ez dire 3 urte ondino, egin zanik inventario hori. Gero, egin zan beste alde batetik, Landerrek esan deuen, baserrien liburua. Eta espero daigun, pues, orain dela 3 urte egindako inventario bat zaharkitute geratu bada, Ez, ez pues, da espero daigun hau ez geratzea 6 hilabetetan. Ez que ez da zaharkitute. Ez que kriterio beste desberdinak dire. Bueno, ba, ia ez badugu aldatzen 6 hilabete barru kriterioak. No, no. Eta ia apur bet rigurosotxo hau da, dan, liburue baino, ze liburuen geratu ziren, baserriek eta kanpoan. Eta, beste gauza bat ere bai, inventarioa egiten dabizenak oso ondo egongo litike identifiketea, egotea, ze, zuk esan duzu leku batzutan ez dutziela zabaldu. Ba, claro. Ez, ez, zabaldu, ezin izen direla sartu, Ez, osea, claro, bai, eta batzutan ez dutzie zabaldu, ze ni badakit ez dutziela zabaldu. Ze, claro, doa pertsona bat, ezetan ez dozune, inondik ez ezer, eta dinotzu, ez, udaletxetik gatoz inventario bat egiten, galdera bat egingo dotzut, ze urtetakoa da etxea? Hori baino riguroso ez bada, estudioa, Bueno, nik uste dut, bueno, ez, dinot, osea, ez da anekdota bat, hau da benetako esan dutena. Bueno, nik uste dut enpresa nahiko aditua dala gauza honetan eta konfiantza osoa daukagu. Lander, eman dutzu zu kredentzialan bat, pertsona horreri etxeatan aurkezteko? Bueno, uste dut kredentzialan asuntoa, a ber, Alexander, hemen, ez dakit, holango arazo gitxienak, izen dire, osea, ez dire arazo askorik egon. Gureko jaten jakin, nor izen dan, arazo eukin debena, baina momentuz niri inork ez dozte Bai, bai, bitu. Isla, ba, egongo zan ondo jakitea nor izen dan, jakiteko, ba, gaituteko eta bera, Ba, galdetu, inventario egiten dabizenei zenbait etxetan ez dotzien zabaldu. Hala eta guztiz ben Edo zelan hartu dabien. Identifiketa joatea zelan, edo abisu emotea auzo batan pertsona batzuk paseko direla, honetarako edo honetarako jakiteko, bueno. Badakigu auzo batan segurtasun aldetik zelan dagoen asuntoa, eta jentea, jo, pues mesfidantzaz dabila eta normala dala, orduen, behintzat, pertsona batzuk hartzen badire zure etxean, jakitea zetako da, nortzu diren eta ze krentziala eron behar deurien, etxera sartuten, itxiteko edo ez. Beste azkenik bez ez notzin zabalduko. Normala da modua. Eta, bueno, eta galdera gero bada, pues, ze urtetakoa da etxea, eta, pues, beste barik, ez? Edo igual hurrengoa da, ez dakit hurrengoa dan. Escritura dekozuz, erakutsiko ostezuz, ez dakit, ez? Bueno, baina hori. Eta sarean asuntoa komentatu duzue bai, zein beharko zan, gero beste inventario bat, ia nora helduko zan sarea, nora ez, hori urena eta Nik, bueno, ba, hor bi arazo daukagu, batetik inventarioa metro karratuena, hori pare bat hilabetetan, espero dut finikiteta egotea, Ordenantza esan dozue praktikamente inde dauela, quitando retatu behar dozuezala erabaki batzuk hartzeko, bai gero be bai dau sarean asuntoa. Hau da, ez dut uste berdin izango danik Arteaga auzoan, Geldon edo Galbarretu auzoan dagoen sarea. Ez, hori guk inventarieta daukagu GIS programa batetik, sare guztiek, bueno, esango nuke sare guztiek batuta dauzela programa baten. Eta, GIS programa baten. Eta orduan zer da begitu behar dozuena hor edo Kapazitatea. Inventario horrek igual esaten dosku dañon agertuko direla orain de repente, ba ez dakit, igual imaginaizu. 30 familia gehiago. Orduan jakin behar da kondukto hori egokitute badagoen 30 familia gehiagoentzako edo ez. Eta galdera da, imagineu holan dala, ez duguela emoten Ez sarea. ez dakit errealitatea. Bai, nire galdera da, imagineu, hori holan dala, eta sareak ez duguela emoten. Ordenantza lotuko zan, lotute edo Ez, balore beharko gendun, igual bat, saneamiento, etxe bizitzatik, ese saneamiento generalera konektatea, bakoitzaren, baserrietan bizi garenak, saneamientora konektatea gure beharra da. Bueno, aspaldi zan, printzipioz gure beharra da, osea, gure bete beharra da. Eta gero jakingo gendun, ia hodi hori, nahikoa badan edo ez. Eta balorek beharko gendun, ia ze kostu deko gudun aldatutea edo ez. Bai, hori ordenantza baten ezin duzu reguleu, hau da, ordenantzan egingo duzu. Sarea moten ez dauen, lekuetan, ez dakit, baserrien jabeak ordaindu beharko dugu hau, edo ez. Osea, hori da egin beharko duzune. Ez, no, gauza aquí sí, aquí no, No, el tema es, la idea que tenemos es que Ordenanza es para regularlo, no para No, no, no es cuestión de regulación, es cuestión de ver la realidad de la caseríos de Zamudio, que igual determina que en vez de hacerlo en 120 metros, como he dicho antes, son 100, y viendo que son 100 porque hay un 50 o un 75% de caseríos, por decirte algo, que se puede acoger a la ordenanza y que se pueden dividir, entonces ahí vamos a poder ver qué caseríos son, dónde están ubicados, y además a dónde están ubicados por Zamudio veremos si el saneamiento da problemas o no da problemas, porque una cosa es el colector que tú tengas de tu casa al colector general, y otra cosa es el colector general, que eso ya controlamos nosotros. Sí, pero a lo que voy yo... Tú te tendrás que adaptar, si el tubo nos da a nosotros, las familias, las cuatro familias tendrán que quitar el saneamiento, tendrán que adaptar ese saneamiento a que ahora hay cuatro familias. ¿Me explico? Sí, pero a lo que voy yo es qué afección tiene eso en la normativa, es decir, para entender un poco los pasos. Ahora mismo se está haciendo un inventario, Sí. Después del inventario se tomarán X decisiones en función de los metros cuadrados Eso es. que se inventarien o lo que fuera. Que por otro lado estaría bien saber esos datos, y que se pueda poder hablar sobre ellos, no que toméis una decisión por vuestra cuenta como soléis hacer siempre. Entonces, y también teniendo en cuenta, por supuesto, como comentamos en su momento, la opinión de la gente de los barrios, que va a ser al final la Pero que eso se va a sacar a exposición. A ver si avisamos también cuando se saca exposición, estaría bien también. Mm. No sacarlo en la web, en una esquinita abajo, como suele pasar otras veces, y cumplir con la ley, ¿no? A lo mínimo. Entonces, la pregunta es, ¿se va a hacer el inventario? Después del inventario, ¿qué se va a hacer? Pues tomar decisiones. Después del inventario, el inventario nos va a determinar a cuánto de metros cuadrados tenemos que ir. Vale, vais a tomar esas decisiones Vale. Y después sería sacar la ordenanza. Y después ya, no, bueno, sacar la ordenanza no, habría que ver cuál es la realidad de los caseríos, porque también se está recogiendo... Pero eso es en la parte de tomar decisiones. Sí, pero bueno, primero hay que hacer la ordenanza, o sea, primero hay que hacer el inventario. El inventario después hay que tomar una serie de decisiones. Entonces, cuando haya que tomar las decisiones, es que no puedo adelantar nada, Yagoa, porque no sé No, cuál va a ser la para saber un realidad poco del los pasos, municipio. porque llevamos tiempo con esto también, y esto sí que es algo con lo que estáis encima, y se supone que es prioridad, pero también los tiempos se nos van alargando. Empezamos a Joder, meter... ya, pero porque empezamos con una ordenanza que parecíamos que iba a ser sencilla, y no es tan sencilla como De acuerdo, parecía. por eso queremos No lo digo entender, yo, lo dicen los por eso queremos arquitectos entender qué es lo que está pasando, porque a nosotros también nos preguntan, también vivimos en barrios y no sabemos contestar. Sí, Entonces, pues eso, yo nos lo que te preguntan de manera bastante habitual, además muchas veces, pues, nos gusta tener esa información. Pues es lo que estoy diciendo, que en un principio íbamos a sacar una ordenanza, si no hubiéramos hecho el inventario de caseríos, la ordenanza, pues bueno, podría estar. Pero entonces, ¿en qué situación nos encontraríamos? Que igual, no sé, imagínate, nosotros 11 venimos al ayuntamiento a solicitar la división de los caseríos y nosotros no tendríamos, tendríamos que entrar al catastro, ver qué metros cuadrados tiene, andar detrás mendigando información Entonces lo que queremos es tener un inventario bien hecho para saber cuál es la realidad, porque ahora mismo no tenemos una imagen global, sí de los caseríos, porque se han inventariado, se ha hecho otro tipo de inventario, pero no de los metros cuadrados que tiene cada planta, cuál es la situación real, porque hay viviendas, caseríos que ya están, por ejemplo, que ya están divididas sin haber ordenanza, hay otras que hay que dividir así, hay otras que hay que dividir así. Entonces, bueno, pues hay que ver cuál es la realidad municipal para poder tomar las mejores decisiones, porque el objetivo es darle vitalidad al entorno rural. Entonces, lo que queremos tener es una imagen que refleje la realidad de cuáles son la realidad de los caseríos de Zamudio, entre los que están divididos ya, entre los que tienen menos metros cuadrados o más, los que tienen el Antuzano, que ya lo tienen cerrado. Entonces queremos ver un poco cuál es la realidad y en base a cuál sea la realidad poder garantizar una... Entonces nos ha llevado a hacer el inventario este problema, lo que te estoy diciendo ahora, pues de la capacidad de los metros cuadrados, saberlos y tenerlos inventariados para que cuando nosotros 11 vengamos, pues tú vives en, yo qué sé, en un caserío, y ese caserío es anterior a 1950, para que sepas que vas a poder hacer, venir al ayuntamiento y decir, bueno, pues va a poder hacer, y lo va a poder hacer en vez de en 2, en 4. Y tener claro nosotros a qué nos exponemos, tener los datos y una vez que tengamos datos tomar las decisiones. Y se ha atrasado por eso, porque no tenemos claro cuántos caseríos, de cuántos metros cuadrados de media están los caseríos de Zamudio. No sabemos, no teníamos inventariado cuántas de ellas ya están divididas, porque te encuentras de todo. Entonces hay que ver cuál es la realidad para poder garantizar que vayamos a darle una utilidad. No vamos a poner, cuando estuvimos debatiendo sobre cómo sacar la ordenanza, estuvimos hablando de, yo qué sé, imagínate, 90 metros, 100 metros, hay otros caseríos, otros pueblos que tienen 100, 90. Bueno, nosotros hemos preferido tener un inventario bien hecho para luego poder tomar mejores decisiones. Creo que es más realista que poner 90, porque una vez que pones una ordenanza de 90 metros, yo qué sé, 150. Habría que ver cuántos caseríos de Zamudio, porque lo más fácil es poner 150 o 200. Igual hay 4 caseríos que se pueden hacer y entonces no cumplimos el objetivo. Y lo que me preocupa un poquito es la toma de decisión esa, con qué criterio se va a realizar. Es decir, me parece que puede ser o puede llegar a ser muy caprichoso si no ponemos unos criterios. No, es que criterios se van a poner. Eso es lo que, pero bueno, eso yo solo os digo se van a poner, qué mínimos se van a poner y quién va a tomar esas decisiones, ¿no? Porque luego vienen también los problemas de este sí, el otro no y cositas de esas. Entonces estaría bien también saber unos criterios objetivos en base a alguna información técnica para tomar esas decisiones. No, eso lo tengo claro, eso va a ser así, vamos a estar compartido con los técnicos y bueno, y veremos a ver, pero creo que es una fase previa a esta. Lo que sí te puedo decir es que está bastante avanzado. No, bueno, solo una cosa, la redacción de una ordenanza, y en concreto esta, o sea, no es, como decimos, se realiza en base solo a los metros, o sea, en base a beneficiar a una posible mayoría de gente en base a la división de sus metros, se tiene que analizar lo que previamente habéis estado comentando. O sea, ya no solo el tema de agua, el tema de suministros, el tema de todo eso afecta a todas esas divisiones y tú no puedes redactar una ordenanza sin conocer todos esos inconvenientes que puedas llegar a tener. O sea, redactas una ordenanza, pero luego sí, eso Manu, lo hemos entendido. O sea, era, sanitaria lo que queríamos es saber que los pasos en zonas no urbanizables, quién va a acarrear con todos esos gastos. O sea, redactar la ordenanza, que bueno, este caserío se puede dividir en 4 o en 12, implica muchas cosas. Sí, por supuesto. Y hemos dicho que por eso lo que queríamos era la información de lo que está pasando con todo el tema, para tener nosotros también información de en qué se está trabajando y en qué no, para cuando nos preguntan. Porque si nos preguntan, es que me han dicho que se iba a hacer para pasado mañana, no, pero bueno, haciendo, pues querer saber qué está pasando por el medio, que sabemos que una ordenanza como estas puede llevar a muchos problemas y que hay que dejarlo bien cerrado, y siempre decimos que las cosas hay que hacerlas bien para poder dejarlo cerrado, para evitar lo que ha pasado, por ejemplo, con las subvenciones que ha pasado con lo de las viviendas alquiladas que comentamos hace poquito, que por sacarlo de prisa y corriendo hemos dejado muchos flecos, entendemos. Entonces, temas así que no van a ser ordenanzas que se cambien de la noche a la mañana, sí que tiene que haber trabajo, pero queremos la información para saber en qué se está trabajando y por qué. Yo creo que, pues eso, bueno, yo creo que está un poco claro cuál es el objetivo y también es verdad que, bueno, pues que luego si en un futuro, una vez sacada, nos damos cuenta de que las cosas, pues, vamos, no sé, una ordenanza se puede modificar cuanto. se quiera, pero el objetivo es que desde el primer momento sea útil y cumplamos con el objetivo, que lo más fácil es sacar una ordenanza, copiar, pegar, poner en vez de 150 100 metros y luego no sabemos si va a haber 4 caseríos o va a haber 24. Y luego que tampoco es una realidad. Que se pueda garantizar el llevar a cabo y que esa familia pueda hacer una emisión, y sobre todo una cosa que está clara es que lo que no queremos nadie es que un posible caserío en el que incluso se puedan hacer 4 o 6 viviendas el día de mañana sea un bloque. Es que 6 no se van a poder hacer más. Eso es. No, bueno, pues 2, vamos, pero... Vale. Vale. Bai, bai, da jaien autobusan inguruan komentatu genduen aurrekoan erabilpen bat eduki zauela, baina ez zeneukaten daturik. Badituzue azkenean? Bai, 5-6 pertsona erabili dabiez autobusa. Zapatun uste dut izan zala. Gazteak. Ezin dut esan edadekoak eta, osea, ez dugu galdetu ez. Generoa, edadea, norabidea, ez erabilpena dela. Vale, eta baloraziorik edo egin duzue horren inguruan? Bueno, behintzat, esan dutzuena, osea, zerbitzuarena apostu egiten dugula, erabilpena hasi dala egiten, eta auzoak herrira, elkartzea eta jentea etxea seguru joatea dela gure lehentasuna. Eta mantentzen da zerbitzu orduan hurrengo jaietarako, aurreikusten duzue? Momentuz bai. Habia, bueno, hasi garen 0 izen zan, oin 5, a ber, datorren jaietan, 15 badiren. Eta apurka apurke, goazen, holango zerbitzu barriek, Bai. Bai, nik kulturatxeko parkineko alarman gaineko, bueno, egin genuen berba. El primer fin de semana de enero, la alarma de incendios del parking de Cultura Etxea estuvo sonando desde las 8:30 del viernes de la tarde hasta las 10:30 de la mañana del sábado. A esta hora acudieron al lugar Ertzaina y bomberos, por lo que comentó el alcalde, él mismo fue informado una hora antes, por lo que supongo que él mismo pondría el operativo en marcha para detener la sirena de alarma, como me confirmaste, ¿no? La pregunta es, ¿cómo es posible que estuviera sonando la alarma durante 14 horas y no acudiera nadie a comprobar y, en su caso, a desconectarla? ¿Qué hubiese ocurrido si hay un incendio, no? Pues que es para eso esa alarma. En el pleno del 21 de marzo del 24, después de haber sido instado a conectar la alarma a una central y solucionar el problema que había ocurrido en varias ocasiones, el alcalde dijo que la instalación estaba hecha, por lo que si saltaba la alarma vendría una persona a comprobar y desconectar la alarma. ¿Qué es lo que ha ocurrido? ¿Y qué se plantea para que no vuelva a ocurrir? Vale, el tema de la alarma, bueno, como sabéis, está accesible para, pues más de una vez hemos comentado que está accesible para todas las, tiene que estar accesible para todas las personas, y durante estas navidades pues hemos sufrido el tema de la alarma bastante, la verdad, porque es algo pues que igual, pues no sé, quiero creer que son, pues eso, gente joven, algunos que van, levantan, le pegan al botón y empieza a sonar la alarma. Ya, pues, para mí eso no es ningún problema. No, pero bueno, es un problema. No. Es un problema porque no podemos estar dando una alarma de incendios cada 2 por 3 y está siendo un problema. Ha sido un problema en Navidades, eso ha sido un problema. No, el problema ¿sabes cuál es? Que esté 14 horas sonando durante sí, toda una noche. Eso iba ahora, Ese es el problema. De tus preguntas. El por qué ha estado 14 horas habría que, ya lo he comentado para que pida ver las explicaciones de cuáles han sido, de por qué sé que han estado en varias ocasiones y que la han desconectado. Tengo que preguntar a ver si han sido 14 o han sido 5. Yo lo que sí te puedo decir es que está siendo un problema, sobre todo en épocas de Navidades y de vacaciones y algún fin de semana está siendo un problema, y tenemos que ver a ver cómo atajar ese problema, porque no podemos estar todos los fines de semana con el mismo problema de la alarma, porque tiene que estar accesible, estamos de acuerdo, pero estamos teniendo problemas porque hay gente que lo levanta, le pega al botón, es que es pegar a un botón y empieza a sonar la alarma. Viene la policía, viene la ertzaina, vienen bomberos, vienen... 14 horas después. Bueno, 14 horas después, no sé, tengo que pedir explicaciones de qué es lo que ha pasado. Hasta ahora... Bueno, tú no sabes, pero yo te digo que estuvo sonando desde las 8:30 hasta las 10:30 de la mañana como mínimo. Desde las 8:30 de la tarde. De la tarde, perdón. Del viernes hasta las 10:30 de la mañana del sábado. O sea, habrá que pedir responsabilidades a la empresa o bueno, responsabilidades siempre y cuando no haya cumplido. Entiendo que esto ya estaba conectado como comentamos, a una empresa que tenía que venir y desinstalar la no entiendo en el caso de que pasara algo. Pues no entiendo que al día siguiente no hubieses preguntado esto, porque ahí hay cientos de vecinos que no pudieron pegar ojo. Ya, que ya y, o sea, el día siguiente, lo primero es, dices, llama ahora mismo a ver por qué no ha venido nadie aquí. Ya se han pedido esas explicaciones. Estamos ¿Y no las tienes? No, ya te estoy diciendo que cuando las tenga, pues ya te lo comentaré. Pero es que a mí me parece grave. O sea, me parece muy grave que podamos permitirnos tener a tantos vecinos, y que no haya, pues no sé, pues igual, pues hay que buscar alguna solución. Si no viene la empresa, tendrá que venir la ertzaintza, tendrá que venir los bomberos, tendrá que venir no sé quién a desconectar. Alguien, tiene que venir alguien. O tiene que haber un teléfono al que se pueda llamar. Lo que no puede ser es que llames a la ertzaintza y te digan que no, estamos llamando al ayuntamiento y no hay nadie. ¿Cómo va a haber alguien? El sábado en el ayuntamiento no hay nadie. Pero tendrás que tener algún teléfono de emergencia por si ocurre alguna cosa grave en el pueblo, ¿no? Con alguien con que conectar del ayuntamiento. Digo yo, me parece que esa no es respuesta. No, es que estamos llamando al ayuntamiento y no hay nadie. Pues claro, y si llamas el domingo tampoco, y si llamas a las 2 de la madrugada tampoco hay nadie en el ayuntamiento. Pero para una emergencia supongo que tiene que haber teléfonos de contacto, ¿no? Sí, bueno, veremos a ver, ya te digo que ya he pedido explicaciones de qué es lo que ha pasado. Sé que, bueno, cuando yo supe, en poco tiempo se solucionó. Ya no sé, sí, eso no te he dicho nada. Por eso no te he dicho nada. Y si me llego a enterar el viernes a las 8:35, pues por las 9 o 9:30. Pues efectivamente, a eso voy. Pero bueno. ¿Por qué ocurre que en tantas horas, es decir, pues no sé, porque cuando te escribí yo me dijiste que me hacía media hora que te habías enterado? Sí, sí. No, pues eso. Sí, pero eso es lo que me llama la atención. O sea, lo que me llama la atención es que el alcalde no sepa hasta 14 horas después y no se haya hecho nada, con las consecuencias que eso ha tenido. Entonces, para mí, eso es para que al día siguiente automáticamente dices, bueno, ¿qué ha pasado aquí? Porque no vuelve a pasar, porque claro, desde entonces han pasado 2 fines de semana y podía haber vuelto a pasar. Entonces ya tenemos que estar. Hombre, el técnico ya se puso fuerte con la empresa porque habíamos tenido problemas de muchas horas. Entonces quiero esperar y a ver qué es lo que nos comentan, para que no vuelva a pasar o qué solución podemos buscar. Lo que no podemos andar es, primero, tenemos dos problemas. Uno, que no vuelva a suceder esto, porque si hubiera habido un incendio y los bomberos aparecen 14 horas más tarde, el problema es ese. Claro. Que ya se hubiera quemado todo. Sí, con la bomba que hay ahí y la otra es el problema que estamos teniendo. Estamos teniendo un problema serio en la cultura etxea. Y el otro es eso, que no ocurriendo nada, pues sí ocurre, porque hay cientos de familias que están afectadas. Sí, sí, que está, lo entendemos, ¿eh? Bueno, ba besterik ez horretaz. Cuando dices el problema serio, ¿qué es? ¿Por el mal uso que se hace del parking o...? No, no es mal uso. De momento, desde que se ha sacado la ordenanza y se está regulando, estamos teniendo bastante bien. De hecho, la capacidad a la mañana, que es lo que queríamos conseguir, ahora mismo la capacidad de libre es del 60%. De momento... No, pero está diciendo mal uso del parking, ha dicho. Pero has dicho... Estoy contestando... No, del parking ha dicho. Tenemos un serio problema. No, pero a ver... Alaitz me ha dicho del tema del parking. A ver, benetako arazoa... A ver si era el parking. El mal uso del parking. A ver cuál era el... Ya le he dicho que eso lo hemos regulado y desde que lo hemos regulado, pues que ahora mismo los datos nos dicen que el 60% durante las mañanas está libre. Con lo cual estamos consiguiendo el objetivo de que a la mañana estará libre. El problema que estamos teniendo con mal uso, pues es eso, pues lo que está, los problemas que estamos teniendo, pues dentro de la cultura etxea, en el parking, hay personas pues que entran ahí, pues bueno, pues todos hemos sido críos. Entonces bueno, pues estamos teniendo problemas por eso. Se rompen las tazas todas las semanas, hay papel atascado todas las semanas. Ya tuvimos inundaciones en el Andigune, ha habido petardos que han metido en todos los sitios. Entonces, bueno, estamos teniendo ahí problemas. Y abajo pues pasa lo mismo, porque hemos tenido alarma, he tenido la alarma yo, pues os habéis enterado igual de esa. Le ha sonado la alarma 100 veces. Entonces no sabemos si ha sido igual algún fallo de conexión, porque era otra de las posibilidades que existía, Que de tantos problemas, de tantas veces que ha sonado, hubiera habido un fallo de conexión entre la alarma y la central. Y que sea el motivo por el que han aparecido 14 horas más tarde cuando les hemos llamado nosotros. Ja. Baina hori pase bada be larria. Claro, bai, eske gauza da hori, supuestamente hori ikututen da 2 edo 4 eta egon dira arazo eduki dugu arazoa, egia esan. Eta zelan konponduten zabiz edo ze Ez, gauza da, eske ezin dugula gauza askorikin, ba, hori accesible egon behar da, osea, dago altura baten non Edonok edonoka eman aldo. Orduan, levantetan, osea, altxetan daurie, emoten dotsie, eta ya empieza a sonar la sirena, eta, pues eso, como cuando tocamos un timbre. Bueno. Eta ipintea, ez dakit, han kartel bat esaten, Ja. ezin dala erabilera txarreko. Badakiri, Ez, baina dago ipinite. Ez, ez dago, ez dago. Diot, ze, bueno, ez dakit nor dan, baina hori irakurten duzunean, igual pentsetan duzu birritan. Ipini ahal duguna Bai, igual deskonekte bat da zentraletik, ez? Eta igual telefono bat jarri behar da auzotarren eskuragai. Pues está regularizado, es normativa. Ya, pero, sí, ya, eso ya lo sé, pero digo, si es una falsa alarma, como es en este caso, sabes que se puede desconectar desde una central igual, ¿no? Sí. Bueno, pues entonces igual esa podría ser una solución y poner un teléfono a disposición de la gente para que cuando llama y nadie responde, pues efectivamente, pues no sé, pues se haga su comprobación de que no hay ningún incendio, porque eso se puede comprobar, por eso están los detectores y demás, ¿no? Y pues se desconecta la alarma y ya A está. ver, eso ha sido una Entonces, cosa pero claro, para eso los vecinos también tienen que saber que existe ese teléfono, porque claro, o no sé, o la ertzaina, o los bomberos, o no sé quién. Bueno, yo lo que te puedo decir es que le vamos a dar una vuelta porque hemos tenido serios problemas. Claro, vale, sí, ya me ha respondido, ya me ha respondido. Y a ver cómo podemos solucionar, porque no creo que tampoco la solución sea que los vecinos se tengan que responsabilizar cuando la alarma suena. No, está bien que tengan, está bien que tengan herramientas, accesible, herramientas y que tengan herramientas para poder descansar. Pero sí, que en eso estoy de acuerdo. Ya, pues eso, pero porque bueno. Si nadie les hace caso, igual que haya un teléfono donde puedan llamar, pues porque claro, si les hicieran caso o se tomaran medidas para que no tuvieran que llamar ellos, pues muy bien, que es lo que tendría que ocurrir. Pero si no ocurre, pues por lo menos que tengan ellos también herramientas. Sí, está claro. Vale. Vale, ba... Berriro beste ordenantza bategaz nator, y antes hemos hablado de... Antes hemos hablado de ordenanzas y de algunas que no son prioritarias, otras que de lo que se tarda y no se tarda. Y traigo pues otra, ¿no? Sí. Que para nosotros sí que es prioritaria y creo que para vosotros también debería serlo. Otra vez traemos un asunto que desde EH Bildu llevamos tiempo reclamando y cada vez más vecinos nos trasladan sus quejas por la tramitación de las licencias de obras menores y los largos plazos para su concesión, cuando en realidad debería tratarse de un trámite inmediato, como ocurre en otros ayuntamientos cercanos. Se nos dirá que se está trabajando en ello, pero creemos que es demasiado tiempo desde que lo estamos reclamando. Se modificó la ordenanza urbanística de las normas subsidiarias, se han elaborado otras ordenanzas, pero no se ha incluido la comunicación previa de licencias de obras menores. Sin embargo, la comunicación previa de actividades, aperturas, etcétera, sí se puede llevar a cabo. Para nosotros esta es una prioridad. ¿Por qué? Porque afecta a los ciudadanos de a pie, ¿no? Entonces, tenía que haber sido prioritaria, mucho antes que otras, ¿no? Y se ha dejado aparcada y por lo que vemos sigue aparcada. Instamos al alcalde a que agilice y se ponga en marcha con urgencia la tramitación de la comunicación previa de obras menores, con objeto de facilitar este trámite a las y los vecinos de Zamudio. Vale, pues en el tema de la licencia, como puedes saber, uno de nuestros objetivos de nuestro desde el principio, como bien sabéis, ha sido desburocratizar en la medida de lo posible el ayuntamiento. Ha sido una apuesta que hemos hecho desde el principio y así lo hemos defendido, el tema de la comunicación previa para agilizar los trámites administrativos. De hecho, es algo que llevamos en el programa electoral, de intentar agilizar los trámites, y esto estaba dentro de ellos, porque esta ordenanza, el contrato para redactar esta ordenanza es del año pasado. Y afortunadamente, pues bueno, ya tenemos tengo que decir que mucho tiempo ha pasado también porque hay que hacer las cosas bien y no se pueden hacer de cualquier manera. Y la licencia de comunicación previa la tenemos ya lista. Y bueno, en breve haremos una comisión para poder llevarla. Así que afortunadamente cumplimos con otro de nuestras prioridades, que es que los vecinos puedan venir al servicio de atención ciudadana y, como sabéis, estamos apostando por un servicio de atención ciudadana integral, donde la gente pueda hacer sus trámites en un solo SAC. Dentro de esta comunicación previa es algo como la ordenanza de caseríos, que parecía muy sencillo de implantar, pero no ha sido algo sencillo, porque ya sabéis que estamos en un proceso de Udal Barria, y dentro de Udal Barria lo que hemos tenido que hacer, uno de los trabajos que hemos hecho es un manual de trámites. Por eso también este tema nos ha llevado más tiempo, y ese manual de trámites lo que determina es, hemos escrito todos los trámites municipales que hay, que los traeremos también aquí. Hemos escrito todos los trámites que hay para que el servicio de atención ciudadana tenga todos los trámites y sepa los ciudadanos que tienen que entregar, y eso ha afectado directamente a la ordenanza de la comunicación previa para saber qué tipo de trámites son los que se pueden hacer por comunicación previa, y lógicamente eso hay que dar una formación al servicio de atención ciudadana para que sepan cuáles pueden ir, qué trámites se pueden hacer por comunicación previa y cuáles no, y cómo se autoliquida esas licencias. Y preparar, lógicamente, internamente, eso hay que preparar. Como sabéis, estamos con Bizkaitic y queremos que el servicio sea integral, pero que sea integral tanto de la página web para poder hacer trámites como desde abajo del servicio de atención ciudadana. Y afortunadamente yo creo que, bueno, ya tenemos la ordenanza redactada, el manual de procedimiento también está escrito, está traducido y estamos en ello. El objetivo es que cuando un ciudadano venga a solicitar cualquier trámite administrativo, sepan desde el servicio de atención ciudadana, con una formación que vayan a tener por parte de los técnicos, la documentación que tienen que entregar y que se dé opción a subsanar incluso en el mismo momento. Que si tú vienes a solicitar una licencia de obra menor y tienes que presentar el DNI, el presupuesto y el proyecto, por decirte algo, y te falta la cuenta bancaria, pues que el mismo servicio de atención ciudadana te diga al momento que a ti te falta un trámite y que vuelvas mañana con todos los requisitos para evitar que entre al ayuntamiento, se revise las cosas al de un mes y al de un mes se le haga un requerimiento de que, oye, te falta la cuenta. Entonces lo que queremos es un servicio integral desde abajo, desde el servicio de atención ciudadana, para que estas cosas evitarlas y las que se puedan dar al momento, darlas. Pues bueno, yo creo que es algo positivo que vamos a sacar tanto los ciudadanos como la parte técnica y... Pues yo nosotros, te oigo y te oigo y suena súper bien y la verdad es que una imagen impoluta. Pero luego vas por la calle, no sé si a vosotros os pasa, pero desde luego a mí sí, y alguna vez que he hablado con mis compañeras y mis compañeros también, que os escriben emails, hacen peticiones que no respondéis, que tienen no sé cuántos mensajes sin responder. Digo, pues no me casa, o sea, no me cuadra la realidad, lo que tú me estás contando con lo que percibimos en la calle. Yo es verdad que vengo y yo no lo he notado así personalmente porque no hago mucho uso, ¿no? Igual las cosas las comento aquí más. Y como ciudadana luego, pues aparte de apuntarme a cosas o con la cría o el choco o lo que sea, no he tenido los problemas que he tenido, los he solventado y listo. Pero la gente en la calle no tiene esta sensación. Es más, nos vienen diciendo que a ver quién trabaja en el ayuntamiento, que no responden los emails. Claro, ante eso, pues escribe otro, le suelo decir yo. Entonces, me alegra escucharte todo esto, porque digo, joder, toda esta gente que nos va parando por la calle se encontrará con esta solución. Pero desde luego que el sentido de la gente no es este, y la realidad es otra, parece ser. Bueno, yo lo que sí que te puedo decir es que esta apuesta yo creo que va a traer un cambio importante en Zamudio y que yo creo que la ciudadanía lo va a agradecer. Creo que este año vamos a cumplir el objetivo. De hecho, ya estamos hablando con Bizkaitic para ponerlo en la página web. Ya sabéis que la página web también la hemos modificado, la parte de trámites se va a cambiar entera y estamos en ello para poder hacer los trámites electrónicamente. También se va a hacer más fácil, porque estamos intentando con programación de Bizkaitic implantar el modelo para que no te deje avanzar si no has presentado el PDF que te corresponde y demás, y yo creo que eso va a ser un paso adelante. Y bueno, sí que es cierto que con el tema del teléfono, por ejemplo, es uno de los temas que hemos tenido, pero vamos a implantar también otro sistema Bueno, pues, que el problema que estábamos teniendo es que había 14 líneas aquí en Zamudio, entonces 7 de entrada, 7 de salida, pero hay 3 personas en el servicio de atención ciudadana y pueden estar llamando si nadie está hablando en el ayuntamiento, y 3 son las que están abajo y son 14 líneas, 11 llamadas pueden estar entrando, podían estar entrando. Entonces eso también lo estamos regulando, vamos a poner una aplicación de llamadas perdidas para devolver las llamadas. Entonces bueno, yo creo que esa sensación también va a cambiar, pero todo requiere de su tiempo, claro. Es una aplicación que lo que nos va a hacer es registrar las llamadas perdidas para que luego el servicio de atención ciudadana pues pueda devolver las llamadas. Pero no es fácil tampoco, ya sabéis que estamos teniendo muchos cambios con la estabilización, con no sé qué. Ahora también en SAC han entrado gente nueva, gente que ha estado, gente que se ha ido, gente que... bueno, pues todo eso es la administración pública, pero bueno, vamos a intentar poner herramientas para que esas cosas no pasen y las llamadas por lo menos queden registradas. Y en cuanto a las quejas y demás, pues yo te digo que se están respondiendo bastante. De hecho, soy yo el que muchas veces responde a las quejas. ¿Y luego el aplicativo sigue en marcha, Lander? ¿El aplicativo a qué te refieres? El de Zamudio Orain. Sí, Zamudio Orain es... Zamudio. Sí, en principio eso es lo que vamos a hacer ahora, vamos a hacer también, después de meternos en la página web. La página web nos queda algo por definir, ya os digo, el tema de trámites y el tema de servicios que también va a ser actualizado, la parte de servicios, la parte de trámites también con esto que os acabo de contar. La parte de aplicación es lo siguiente a lo que queremos meterle. Ayer seguía todavía lo de Olentzero y María Domínguez en primera línea. Sí, sí, pero bueno, también es verdad pues que, bueno, pues que es una aplicación que tiene sus limitaciones y requiere de un estudio. Porque bueno, en su momento pues era la tecnología que había, como ha pasado con otras cosas, pero ahí ahora hay tecnologías más avanzadas que igual nos pueden permitir tener una aplicación más intuitiva, más fácil de usar, para que no pase pues lo que pasa con las compras, lo que pasa con tal. Eso suele dar problemas, ¿eh? A la hora de apuntarnos en ikastaros, compras y demás, los ciudadanos, ciudadanas vamos locos. Las actualizaciones de tal, pero bueno, también es verdad que es una aplicación, hay que decirlo todo, que muy pocos municipios tienen su propio. Y nosotros, pues en su momento... Ninguna adherida a una tarjeta. Ninguna adherida a una tarjeta. Sí, pero si no es práctica... Sí, pero bueno, en su momento cuando había esa tecnología, pues bueno, ahora ya estamos viendo pues que a lo mejor la tarjeta pues tiene que dejar de tener tanto uso y tenemos que ir a algo más digital. Bueno, pues estamos dándole vueltas a ver cómo poder hacerlo. Pero bueno, y a la vez conectado a los cambios que estás haciendo en la web. Entonces, sí, claro, tiene que ir todo en uno, porque al final... Pero no tiene el mismo objetivo que la web. No tiene el mismo. Entonces, hay que determinar que cada herramienta digital está usada para lo que está usada. O sea, quiero decir, la herramienta, yo no veo que la herramienta de la aplicación vaya a ser para hacer trámites. Para eso entiendo que la web está para eso y creo que las redes sociales están para otra cosa, la aplicación está para otra. Entonces, lo que hay que hacer es... Hasta ahora lo que pasaba es que lo que estaba en la web, estaba en redes sociales, estaba en la aplicación, estaba en todos los sitios. Y se trata de que cada herramienta digital se le dé el uso que corresponde. A Adi Zamudio ya sabemos que bueno, pues que no es la panacea, pero bueno, es una herramienta que se apostó desde el principio, que ningún municipio colindante ni muchos de Vizcaya tienen su propio, que funciona con una tarjeta para hacer compras, bonos, para abrir el frontón y para lo que sea. Pues bueno, ya estamos en otra fase de digitalización y lo que vamos a intentar hacer es, en la medida de lo posible, adaptar hacer un estudio para ver qué tenemos que cambiar de la aplicación, si merece la pena, por qué tipo de tecnología tiene detrás esa aplicación, sacar un concurso para hacer una aplicación desde cero, o igual a lo mejor se puede adaptar esa, pero no sabemos esta. Y bueno, otra de las cosas es intentar, pues en un futuro también, en base a cómo vaya eso, pues que las tarjetas de aperturas y demás, pues que se puedan hacer desde el teléfono sin tener que tener la tarjeta. Pero bueno, son pasos que no son fáciles tampoco, porque no tienes un equipo de tecnología en el ayuntamiento, entonces requieren su tiempo. Ya sabemos que con compras y demás pues tienen sus con el avance que lleva la limitaciones, pero claro, es que esto avanza. Pues a mí me alegra saber que está trabajando en todo esto, que es la obligación de la administración ponerse al día en los avances tecnológicos y facilitar las cosas a la ciudadanía. Pero sobre todo lo que me alegra es la pregunta que venía a hacer, que es que se vaya a poner en marcha la comunicación previa de licencias de obra, después de, bueno, no sé las veces que Que llevamos dando la vara con esto y que, bueno, que como has dicho, pues somos en los municipios de alrededor no tienen, pues en este caso casi todos los municipios de alrededor lo tienen, o muchos, y la ley lo permite desde hace muchísimos años, pero eso es, como no se le ha dado mucha importancia a esto, pues bueno, pues ahí se ha quedado, ¿no? ¿Y quién paga las consecuencias? Pues los ciudadanos que venían y para cambiar las ventanas tenían que esperar 3 meses. Bueno, en fin, que me alegro de que por fin se ponga en marcha, porque esto sí que va a ser una cosa que va a revertir directamente en la gente y que lo estaba demandando desde hace muchísimo tiempo y que se podía hacer. Entonces, pues eso, nada más. Bueno, yo tengo que acabar diciendo que yo también me alegro de que la iniciativa haya sido nuestra. Entonces, bueno, que hemos cumplido una vez más con nuestros objetivos y de facilitar la vida de las personas de Zamudio. Pues que es lo que te tocaba por ardura, por responsabilidad, Lander. No, sí, está claro, pero bueno, que hay que tener iniciativa y hay que el que gestionas es el que tienes que ponerlo en marcha. Sí, sí, no, está claro. Nosotros te hemos propuesto miles de iniciativas que ninguna llevas a cabo, con lo cual, cuando has dicho también, por ejemplo, el tema de que las cosas hay que hacerlas despacio, pero bien, estaría bien que te lo apliques a cientos de ejemplos que te hemos puesto, como han podido ser las ayudas de alquiler de hace poquito, o por ejemplo el bidegorri que vemos ahí, o las gradas del frontón, o cientos y cientos y cientos de ejemplos que has puesto cuando hemos sacado todo deprisa y corriendo y hemos denunciado que por sacar deprisa y corriendo se saca eso. Entonces también está muy bien que cuando se hacen las cosas bien se dice, y cuando se hacen las cosas mal también hay que admitirlas, y cuando son iniciativas buenas, como cuando hemos propuesto aquí muchas también, está bien también admitirlas y sacarlas, porque esto también es algo que hemos propuesto nosotros decenas de veces desde la anterior legislatura también, con lo cual no creo que sea algo y que no sepamos nadie, como ha dicho Alex, que se está aplicando en otros ayuntamientos, como puede ser Derio, por ejemplo. Con lo cual no era nada tampoco novedoso, sino, como ha dicho Alex, era algo para ponerse al día que cualquier administración de la zona lo tenía. Bueno, yo ya he dicho que ha sido una iniciativa nuestra totalmente, y ya lo sabéis vosotros también, porque leísteis un contrato menor que hasta ahora no se había hablado de nada de la comunicación bueno, sí, previa. Podemos firmar nosotros también decretos. No se había hablado. Y bueno. Que no se había hablado, dice. Que nos alegramos por lo menos de que vaya a ser algo que facilite la vida de las Esto se ha ido al pleno porque no es iniciativa, ¿no? Esto es una, o sea, hay una ley que lo fácil es, oye, ¿cuándo? No, es que no se trata de iniciativa, es que se trata de adaptarse a la ley que existe. Lo que pasa es que se ha tardado no sé cuántos años, porque esto viene desde la legislatura anterior, y no sé si desde la anterior, incluso. Es decir, el tiempo que se ha tardado en adaptar esto. O sea, precisamente, mira, pues se cambiaron. Aquí el problema es que cuando se hacen las cosas, aquí el problema es cuáles son las prioridades. Lo que tenemos claro es que vamos a seguir avanzando por el bienestar. Eso es. Aquí el problema son cuáles son las prioridades, porque mira, hace poco se cambiaron las normas, la ordenanza de las normas subsidiarias, de obras de las normas subsidiarias, sí. Y se incluyeron las comunicaciones previas que afectaban a las empresas, sí. Pero no la de los ciudadanos. Pero porque la ¿por de los ciudadanos no era tan fácil como hacerlo tú, porque no, igual tú lo hubieras hecho bien, saco la ordenanza. Sí, no, eso es como hacéis las cosas vosotros. Y luego dices, claro. No, si hace falta la cambiaremos. Mira, con un manual de procedimiento van a ir, que ese manual de procedimiento también hará trabajo. Lo más fácil es coger y sacar, para decir que se ha hecho. Nosotros no podemos sacar ganas de sacar. Sí, pues ya lo tienes. Eso es. La de las empresas ya la sacasteis. Sí. La de las empresas, pero porque tiene un trámite diferente. No quieras dar a entender que hemos sacado el de las empresas por darles una prioridad a las empresas. Hombre, claro, no me cabe ninguna duda. No, porque para sacar el manual de procedimiento no estaba hecho y había que hacerlo, es un trabajo que había que hacerlo. No, la comunicación previa. Nosotros tenemos claro la comunicación previa de las licencias de actividad se puede hacer en este ayuntamiento, y las de las placas solares y otro montón que aprobasteis en la modificación de la ordenanza de las normas. Es un trámite que es mucho más sencillo de estructurarlo y no hay un manual de trámites necesario para poder hacer desde el SAC. Entonces, bueno, vamos a llamarle a cada cosa por su nombre y decirle pues claro que realmente es. Pues claro que sí. Pues claro que sí, pues que no ha sido, te estoy diciendo que no ha sido ninguna prioridad, porque esto ya hace 8 años o no sé cuántos que está aprobada la ley. O 12, claro. Sí, claro. O sea, y que se aplica en otros ayuntamientos, lo sabes tú. Que sí, que me parece muy bien. Nosotros ya te he dicho que vamos a seguir apostando por facilitar la vida de las personas de Zamora. Pues es que esa es la responsabilidad que tenemos todos, ¿no? No solo tú, sino nosotros no estaríamos tampoco aquí. Bueno, si tenéis alguna pregunta más. No. Eskerrik asko. Eskerrik asko.